Egunon guztioi, ongi etorri Euskara Bildua jardunaldien 14. ediziora. Mila esker San Telmo Museora gerturatu zareten guztioi, baita pantailaren beste aldetik jarraitzen ari zareten guztioi ere. Mila esker baita ere San Telmori zein EITB-ri urtero bezala streaming bidezko emanaldia posible egiteko gure esku jarritako bitarteko tekniko guztiengatik. Ametsak argiak eta ametzagaina taldeak urte osoa daramagu jardunaldi hauek antolatzen. Lehendabizi gai nagusia zehazten, egitaragoa osatzen, hizlariekin harremanetan. Halare jardunaldi hauek antolatzea etzen bideragarri izango erakundeek ematen diguten babes ekonomikorik gabe. Eskerrak eman nahi dizkiegu beraz, Eusko Jaurlaritzari eta Esprit taldeari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Donostiako Udalari, Donostia Sustapenari, Hitz Katedrari, Laboral Kutxari eta Iritzarri euren babesa emateagatik. Eskerrik asko baita ere Euskara Bildua jardunaldien laguntzaile zareten erakunde guztiei, sustapen lanetan laguntzeagatik. Urtero bezala jardunaldia hasiera emateko babeslei emango diegu hitza. Gurekin ditugu Gipuzkoako Foru Aldundiko administrazioaren berrikuntzako zuzendaria Xabier Iridoi eta Donostia Sustapeneko berrikuntza eta lehiatzeko gaitasuneko teknikari Aritz Torres. Mila esker, gurera bertaratzeagatik. Badakigu Donostian eta Euskal Herrian oro har oso udazken emankorra eta oparoa izaten ari dela ekitaldiei dagokionez. Horrela adierazi digute gainontzeko erakundeetako ordezkariek. Izan ere, hainbat konpromisori erantzun beharrean aurkitzen direla eta barkamena eskatu digute guri eta San Telmora bertaratu zareten guztioi gaur hemen ezin egoteagatik. Beraz, mila esker Xabier eta Aritz berriro ere eta zuentzat izango da hasierako tarte hau. Egunon guztioi, Euskara Bildu 14. edizio honetara etortzegatik. Eta nik egingo duan aurkezpen txiki honek, zein da Euskaldunon papera sare global honretan. Sarrera moduan adierazpen batzuk egingo ditut. Jakina da, Estatu Batuetako teknologia berrietan menpe gaudela. Txinak eta bere aldetik firewall handiak eta hodei propiak ditu. Algoritmoak ez dira soilik teknikoak, botere politikoa eta soziala dute. Hemen gauden guztiok dakigu, hizkuntza bakoitza ez da soilik komunikazio tresna, pentsatzeko eta mundua ulertzeko modua da. Gaur egun etorkizunera begira, hizkuntza eta kultura propioan digitalizazioa gabe burujabetza teknologikoa ezinezkoa da. Zergatik da hain garrantzitsua hizkuntza eta kultura propioan digitalizazioa? Digitalizazioak aukera ematen du hizkuntza horrek bizirik jarraitzeko. Belaunaldie berrietara iristeko eta narratiba globaletan bere lekua izateko. Hizkuntza batek ez badu presentziarik sarean gazteek gero eta gutxiago erabiliko dute. Kultura transmisioa, ahozko tradizioak, literatura, musika eta jakintza herrikoia digitalizatu ezean galtzeko arriskuan daude. Bestetik, hizkuntza nagusiak, ingelesa, txinera, gaztelara, narratiba digitalak markatzen dituzte. Beraz, euskarak ere bere ahotsa izan behar du munduan. Nola lortuko du euskarak bere ahotsa munduan digitalean? Euskarak bere ahotsa mundu digitalean izango du baldin eta hizkuntza teknologia garatzen badira,
korpus digital sendoak sortzen badira, eta komunitateak sarean euskaraz jarduteko ohitura hartzen badu. Horiek dira oinarri estrategikoak. Zehaztasunez, sakontzen baditugu oinarri estrategiko horiek, korpus digitalean eta datu baseetan adibidez, euskarazko testu, audio eta bideo bildumak behar dira. Adimen artifizialak eta itzulpen automatikoko sistemek euskara ikas dezaten. Hizkuntza teknologietan, adibidez, itzultzaile neuronalak, ahots sintesiak eta hizketa ezagutzaileak euskaraz garatzea ezinbestekoa da. Hezkuntza digitalean, eskolak eta unibertsitateak teknologia berriak euskaraz erabiltzeko prestatzea, ikasleak gaztelaniaz edo ingelesez soilik ez ikasteko. Komunitatearen erabilera, gazteek sare sozialetan, bideoetan eta jokoetan euskara erabiltzea funtsezkoa da. Hizkuntza bat bizirik dago sarean erabiltzen denean. Euskarak antzeko bideak jorratu behar ditu. Teknologia propioak sortu, komunitatea aktibatu eta hizkuntza digitalean lehen lerroan kokatu. Azkenik, nik esango nuke Big Tech boterea ez dela saiezina. Burujabetza digitala, software librearen erabilera, hizkuntza eta kultura propioen sustapena eta datuen kontrol kolektiboa badira ere. Ez da soilik teknologia kontua. Eskerrik asko. Bueno, egun on danoi, espero danak ikasteko, elkarrengandikan ikasteko gotxo etorri zana. Esan duten bezala ni Donostia sustapenetik nator eta nire hitzak hasi nahi ditut eskerrak ematen euskara bildua posible ez duten guztioi. Bai antolatzaile, kolaboratzaile, bertaratu zareten guztioi, mila esker. Dudarik gabe, teknologia gaur egun gure bizitza eta gure egunerokotasunaren parte da. Teknologiaren eragina nabarmena da gure gizartean, gure enpresa egunean, gure inguruan sortu diren ekintzailetza proiektu horietan, eta haren nabarmenagoa da Donostia bezalako hiri baten. Jakin Donostiaren kasun, barne produktu gordinaren ia erdia, ezagutzan intentsiboa diren zerbitzuetatik datorrela, eta horren atzen teknologiak bere garrantzia handia daka, ez? Horrekin batera, Donostia estatu mailan enplegu teknologiko altuena duen probintzia hiriburua dugu. Beraz, nola ez da garrantzitsua izango horrelako jardunaldiak izatea. Gu oso pozik gaude gaur hemen izategatikan, teknologiaren inguruan, teknologiaren eragina aztertu eta horren inguruan eztabaidatzeko lekuak, topaguneak ezinbestekoak iruditzen zaizkigu, eta are gehiago hausnarketa hori euskaraz egiten baldin bada, eta gure hausnarketa prozesu guzti horretan, euskararen ikuspegitikan teknologiaren bilakera azkarrak sortzen dizkigun erronkak mahai gainean jartzen baldin badira. Guretzako euskara bildua babestea, talentua, teknologia, hizkuntza, elkarrengatikan ikastearen aldeko apostua da. Eta gainera, topaketa hauek, aditu eta parte hartzaileen artean ideiak partekatzea, eta teknologia zezezik etikaz eta erantzukizunaz hitz egiteko guneak dira, ez? Eta hori uste dugu gaur egun teknologiaren inguruan hitz egiten dugunen ezinbestekoa dela. Besterik gabe, ez naiz asko luzatuko, eta beste behin eskerrak eman nahi dizkizuet hau posible egin dezuten guztiei, eta ziur nago gaurko jardunaldi hau oso oparoa izango dela, eta mendikan aterako garela danak, ideia, ikuspuntu eta elkarrengatikan ateratako ideia berriekin, orduan mila esker beste behin. Mila esker zuei ere. Zuen hitzak entzun da, jardunaldiari hasiera emango diogu. Baina lehen hitzaldiarekin hasi aurretik zenbait ohar. Sarreran, aurkitan, dauzkazuten boltsetan, topatuko dezuena da apunteak hartzeko beharrezko materiala eta baitare egitaraua ere.
Gero, atsedenaldian kafetxo eta infusio bat hartzeko aukera ere izango dugu, baluarte kafetegian, aurrean dagoen kafeterian, eta bertan daukazuten txartel hori erakutsi behar dezute. Eta aukera izango dezute, kafetxo bat, infusio bat, eta mokadutxo bat hartzeko. Hori 11:30 aldean edo, ingo dugu. Poltsan ere, balorazio horria aurkituko dezue, eta eskartuko genizuke amaieran hori beteta kanpoko mailan entregatzea. Esan dugun moduan, jardunaldia streaming bidez eskaintzen ari da, EITB, eta ikusgai jarri dugu Euskara Bilduaren webgunean. Sare sozialen bidez, jardunaldian jarraipena egingo dugu, eta Euskara Bildua 2025 traola erabiliko dugu. Zuek ere, zerbait partekatu nahi badezue, animatzen zaituztegu, traola erabiltzera. Hitzaldi guztien ostean, galderantzat tarte bat eskainiko dugu. Galderak egitera animatu nahi zaituztegu, elkarrekin gogoetak eta informazioa partekatzeko. Interpretazio zerbitzua ere egongo da. Hitzaldiak euskaraz, gaztelaniaz, katalanez eta ingelesez izango dira. Eta interpretazio zerbitzua bermatua egongo da euskarara. Zerbitzua behar izanezkoa, nik uste deginak hartu dezuela, aurikularrak sarreran manatu dira. Interpretae lanetan aritu dira, edo arituko dira, Ibai Sarasua, Nerea Galarza eta Leire Lekuona. Mila esker zuei ere. Eta, azken ohar bat eman nahiko genuke ere, oso pozgarria da guretzat, areto hau beteta ikustea, jardunaldiak interesa sustatu duenaren seinale. Baina horrek era berean ataka estu batean jartze gaitu, eta zuek ere pixka bat estu jartzen zaituzte, ez? Orduan, hori, eskartuko dizuegu, eserlekuen artean tartea edo ez ustea. Badakigu agian pixka bat estu egotea edo tokatuko zaizuela, baina horrexigaitik berriro ere azpimarratu nahi dugu, benetan estimatzen dugula zuen interesa. Eta orain bai, aurtengo Euskara Bildua jardunaldiari hasiera emateko, Eli Pombo, Iametzako kudeatzaileak, edizionen nondik norakoak azalduko dizkigu. Egun on denoi, mila esker etortzagaitik, pozgarria da hainbeste jende ikustea, ja 14. edizioa den honetan. Eta, besterik gabe saiatuko naiz aurtengo edizioaren zergaitia nondik norakoa, eta bertan zer aurkituko dugun pixka bat azaltzen sarrera moduan. Norberaren jardunaren jabe izatea da edozeinek izan beharko lukeen oinarrizko helburua. Helburu hau aplikagarria da bizitza pertsonalean zein profesionalean, eremu fisikoan zein testuinguru digitalean. Behin eta berriz errepikatu dugu Euskara Bildua jardunaldietan teknologia burujabetzaren beharra, norberaren datuen kontrola izateko, euskara bezalako hizkuntza baten biziraupena bermatzeko, konpainia handiek eskueran jarri dizkiguten teknologiekiko eta azpiegiturekiko menpekotasuna murrizteko, eta badirudi bizi dugun garai nahasi honetan baieztapen horrek inoiz baino zentzu gehiago duela. Hortxe. Munduko estatu handien lehia ez da soilik komertziala, ez militarra, teknologikoa ere bada. 21. mendean, korporazio teknologiko handiek, Big Tech izenez ezagutzen direnek, estatu nazioek baino botere gehiago dute mundua gobernatzeko. Google, Meta, Amazon, Apple eta Tesla bezalako enpresek ez dute soilik aberastasuna pilatzen. Datuak biltzen dituzte, narratibak moldatzen dituzte eta nazioarteko sistemaren arauak berridazten dituzte. Estatu batuak argi dauka. Bere korporazio handiek eremu digitalaren kasik arlo guztietan botere posizioa dute. Datuen metatzea, merkataritza elektronikoa, publizitate merkatua, bilatzaileak, eta nagusitasun geopolitikoaren zati bat botere posizio horretan oinarritzen da. Teknologiak bere esparrutik at dauden eremuak ere baldintzatzen eta gidatzen dituen sasoian, geopolitikak teknologia bitarteko eta helburu bezala erabiltzen duen aroan, teknologia burujabetza eta burujabetza digitala jomugan dituen estrategiak eta ibilbideak inoiz baino zentzu gehiago dauka, norberarena defendatzeko eta potentzia handien erabaki interesatuen aurrean autonomia izateko. Bai, izan ere, erronka global baten aurrean gure jokabidea definitzeko une estrategikoan gaude.
Baina burujabetzak gobernantza dezentralizatua eskatzen du. Hori posible alda? Nork agintzen du interneten? Dezentralizazioan oinarrituta jaio zen internetek badu erakunde bat, Estatu Batuen legearen baitan sortua izan arren, gobernutik dagoena eta interneteko izen eta zenbakiak ezartzearen ardura duena. Erakunde hori ICANN da. 1988 urtean irabazi asmorik gabe sortutako erakundea. ICANNek ez du interneteko edukia kontrolatzen, baina domeinuen kudeaketan betetzen duen funtzioak, interneteko edapen eta bilakaeran, hau da politika digital orokorrean, paper aktiboa izatea dakarkio. Ez dugu ahaztu behar, domeinuek lurraldetasuna eta izaera adierazten dutela, eta ondorioz burujabetza digitalaren adierazle direla. Eus domeinuak adierazten digu nongotasuna, Euskal Herria, eta nolakotasuna, euskararen presentzia ziurtatzea. Baina domeinuen logikak merkatuaren legei ere men egiten die, marken internet azaleratuz. Teorian ICANNek bermatzen du interneteko gobernantza eredu demokratikoa. Baina benetan horrela alda, zer gairi buruz eztabaidatzen dute ICANNeko partaidek, erabakiak nola hartzen dira, zer ondorio mota dituzte erabaki horiek, guztiz demokratikoa alda, ICANNek hartzen dituen erabaki horiek zer eragin dute burujabetza digital eta teknologikoari dagokionez, datuen pribatutasunaren zaintzan nola eragiten du gobernantza honek, hizkuntza gutxituen presentziak zer pixu dauka eta nola defendatzen dira euren interesak. ICANNen ordezkatuta daude gobernuak, teknologia enpresak eta baita ere interneteko erabiltzaile komunitateak. Garrantzitsua da ICANN bezalako gobernantza gune batean ahalik eta ordezkaritzarik anitzena izatea. Eta noski, Euskal Herria eta Euskararen unibertsoa ordezkatuta egotea, bertako interesak eta burujabetza defendatzeko. Zorionez, .eus erakundearen bidez, hori horrela da, baina oraindik urrats gehiago eman daitezke. Adibidez, interneteko euskal erabiltzaileen ahotsa bertan ordezkatuta egotea garrantzitsua litzateke. Eta hori oraingoz euskaldunok lortu ez dugun zerbait da. Garrantzitsua da komunitate lokalek eta erabiltzaileek beren nortasuna internet global horretan adieraztea. Eta horrek esan nahi du, besteak beste, plataforma handien alternatiba diren komunitate euskarri eta tresna digitalak bultzatu behar direla egitasmo lokalagoak alegia. Adibidez, gmail.com posta orokorren ordez, ni.eus euskerazko posta. Sare sozial zentralizatuen aurrean euskal komunitatearen sareak mastodon.eus kasu. Argi izan behar dugu eus unibertsoak ez duela soilik euskalduntasuna adierazten. Hori baino gehiago da, komunitate txiki baten izaeratek internet globalean eragiteko ahalegin bat da. Handiek gobernatutako internet horretan, euskal komunitate digitalaren presentzia bermatzeko eta hotz propio izateko saiakera. Burujabetza digitala aldarrikatzeko kanala eta bitartekoa. Teknologia burujabetzak esan nahi du, herrialde edo eskualde batek gaitasuna duela erabiltzen dituen teknologiak garatzeko, egokitzeko, kontrolatzeko eta erabakitzeko. Kanpoko eragilekiko gehiegizko menpekotasunik gabe. Printzipio hori bat dator nazio batuen erakundeak sustatutako garapen jasangarriko helburuekin. Garapen inklusiboagoa, erresilienteagoa eta iraunkorragoa bermatzen baitu. Teknologia burujabetzak laugarren helburuak bilatzen duen kalitatezko hezkuntza lortzera bideratzen da. Kultura eta hizkuntza testuinguruan kokatutako hezkuntza eduki eta plataforma propioak garatzen laguntzen du. Zientzian, teknologian, ingenieritzan eta matematikan gaitasunak indartzea sustatzen du. Garapen autonomoari eutziko dion giza kapitala sortuz. 8. helburuari laguntzen dio, lan duina eta hazkunde ekonomikoa bilatzen duena. Tokiko ekonomia suspertzen du, enpresa teknologiko nazionalak sortuz eta enplegu kualifikatuak sortuz. Talentuaren iesa murrizten du, irtenbide eta zerbitzu propioak privilegiatzen bai ditu. 9. helburuarekin lerrokatuta dago, industria, berrikuntza eta azpiegiturari dagokiona. Teknologia burujabetzak tokiko berrikuntza, azpiegitura teknologiko propioen garapena eta ahalmen industrial nazionalaren indartzea bultzatzen ditu. Herrialdeei beren produkzio eta gizarte errealitatetara egokitzeko aukera ematen die, irtenbide teknologiko egokiagoak eta iraunkorragoak sortuz. 10. helburuaren desberdintasunak murrizten laguntzen du. Arrakala digitala murrizten laguntzen du eta tokiko testuinguruetara egokitutako teknologia erabilerrazak sortzen bai ditu. 12. helburuaren ekoizpen eta kontsumo arduratsua lortzen laguntzen du. Sistema teknologiko iraunkorragoak eta etikoagoak diseinatzeko aukera ematen du, tokiko ingurumen eta gizarte balioekin lerrokatuta. Software librea, hardware irekia eta teknologia jasangarriak erabiltzea errazten du inpakto ekologikoak gutxituz. Eta 16. helburuarekin ere lerrokatuta dago, bakea, justizia eta erakunde sendoak bilatzen dituena.
estatuen autonomia politiko eta digitala indartzen du, datuen burujabetza babestuz eta segurtasun nazionala edo herritarren eskubideak arriskuan jar ditzaketen atzerriko plataformekiko menpekotasuna saihestuz. Eta guzti hau esan ondoren, zer aurkituko dugu aurtengo euskara bilduan? Aurtengo euskara bilduan menpekotasuna sor dezaketen politika eta geopolitika globalak aztertuz, beste behin ere burujabetzaren behar azpimarratu nahi dugu, gobernantza moduei erreparatuz eta horietan zer nola parte har dezakegun aztertuz. Bide batez, gure euskal komunitate digitalaren esperientzia berriak gizarteratu nahi ditugu. Manuela Bataglinik adimen artifizialaren inguruko politika eta geopolitika globalez hitz egingo digu, eta atsedenaldiaren ondoren, Kristina Kafarrak Eurostat proiektua aurkeztuko digu. Europa teknologia burujabetza lortzeko egiten ari den ahalegina hain zuzen ere. Testu inguru politiko eta geopolitiko global horretan, interneteko gobernantza nola kudeatzen den ulertzea garrantzitsua da. Amadeu Abrilek eta Josu Balinok argibide batzuk emango dizkigute ikan erakundeari buruz. Interneteko gobernantza ereduaren baitan, parte hartzea garrantzitsua dela ikusiko dugu, baita lurralde bezala ditugun beharrak azetuko dituen ekosistema digitala osatzea ere. Eta horretarako, hezkuntza sektore estrategikoa da. Iratxe Esnaolak, hezkuntzaren digitalizazio arduratzuari buruz hitz egingo digu. Urtero bezala, gure komunitate digitalari ere erreparatuko diogu. Besteak beste, euskarazko hizkuntza teknologia eta adimen artifizialari buruz gogoetatzeko bi solaskide izango dira gurekin, Elisabete Garzia eta Aitor Soroa. Era berean, aurki martxan izango den Ni.eu zerbitzu aurkeztuko digute Lorea Arakiztainek eta Asier Etxeberriak. Eta azkenik, aurtengo euskara bilduan atal berri bat sortu dugu, erakusleioa. Hurrengo urteetan ere atal honekin jarraitu nahiko genuke. Honen helburua da teknologia burujabetzarekin zerikusia daukaten esperientziak ezagutaraztea. Beraz, zuen inguruan ekimenak ezagutzen badituzue, jakinarazi eta hurrengo urtean horiek ezagutzera ematen saiatuko gara. Jardunaldian zehar proiektatuko diren bideo laburren bidez, aurten erakusleioa atalean erakutziko ditugu, Baionako Etxepare Lizeoko esperientzia, Zibergara elkartearena eta zikloan hilerokoaren jarraipenerako aplikazioarena. Mimo handiz prestatu dugu aurten ere euskara bildua edo horretan saiatu gera. Espero dugu aurtengo edizioa zuen interesekoa izatea. Eskerrik asko. Mila esker Eli, kokapenarengatik. Eta orain, gehiago lozatu gabe, lehen hizlaria aurkeztuko dizuet, Manuela Bataglini. Manuela, iaz ere gure artean izan zen, eta hainbeste gustatu zitzaigun teknologia globalari buruz duen ikuspegia eta ezagutza, aurten ere jardunaldiei testuinguru orokorra jartzeko garaian, berarekin gogoratu garela. Abokatua da eta marketingean eta komunikazio digitalean lan egiten du. Etika digitalari buruz, gobernu eta administrazio publikoentzat aholkularen aritan aritu izan da. Eskubide digitalen Espainiako gutunaren egiletako bat izan zen eta Transparent Internet erakundeko zuzendaria. Egun, adimen artifizialean doktoretza egiten ari da Kataluniako Unibertsitate Politeknikoan. Manuela Bataglinik adimen artifizialak gizartean eta demokrazian dituen ondorioi buruz ikertu du. Besteak beste, adimen artifizialean oinarri diren algoritmoen eragin etikoa, soziala eta legala aztertzen aritu da. Eta erabaki automatizatuen diseinu etiko eta fidagarri baten metodologiaren diseinuan lan egin du. Manuela etengabeko ikerketan ari den emakumea da, eta teknologiaren ikuspegitik mugimendu geopolitikoak jarraitzen eta horien eragina eta ondorioak aztertzen ditu. Aurtengo euskara bilduan adimen artifizialaren inguruko politikak eta geopolitikak izango ditu hizpide. Aurrera ba, Manuela. Bai. Buenos días. Voy a hacerle dos preguntas para empezar. ¿Alguien de ustedes vino el año pasado? Yo también. Pues todo lo que dije el año pasado un poco olvídense, porque es lo que tiene la investigación, que te echa por tierra lo que has dicho un año antes. La segunda pregunta es, ¿hay algún político en la sala?
Voy a meter caña a los políticos, pero no a los políticos, a usted por supuesto que no, pero para no repetir la experiencia pasada. La mala experiencia está para no repetirla. ¿Dónde está el chisme para...? Ah, vale. Entonces, los modelos de negocio alrededor de la ley, de la inteligencia artificial, matan la ley. Y esto es una afirmación muy fuerte, pero es absolutamente certera. Y sobre todo, hoy día está todavía con la situación de oligarcas tecnológicos y la corrupción a nivel alta política internacional y geopolítica que tenemos, es cada vez más certera. Entonces, yo no voy a hablar de todo esto, pero sí les voy a poner los principales hitos de por qué hemos llegado a donde estamos hoy. Esto no empezó con Trump, ni muchísimo menos. Esto empezó con la administración Clinton. Siguió con la administración Bush. Esto es la creación de Hadoop, que es algo tecnológico, pero aquí tuvo que ver mucho la política de cómo reaccionó. La administración Obama hizo lo suyo. Y la administración Biden intentó dar un giro, pero fue fallido. Y la ilustración oscura, o Trump, o cómo venderle su alma al diablo. Entonces, Atari Democrats. ¿Saben ustedes lo que significa Atari Democrats? ¿O quiénes son los Atari Democrats? Es esa fracción del Partido Demócrata americano que piensa que la economía de Estados Unidos pasa por las empresas tecnológicas. Es decir, por favorecer las empresas tecnológicas. Clinton, Obama y la última era Kamala Harris. Entonces es por eso, entre otras cosas, que Kamala Harris no era buena candidata para poder sacarnos del embrollo en el que estábamos metidos. Iba a ser continuación de todo lo que había pasado, lo que voy a explicar. Vale. El primer gran hito es la administración Clinton, la armonía empieza a romperse. ¿Por qué? Bueno, voy a hablar solamente de las que están en color azul turquesa. Aprobó muchas leyes. Lo que hizo Clinton fue aprobar una serie de leyes, un marco normativo que lo que hizo fue proteger el neoliberalismo. El neoliberalismo lo que dice es, el gran mantra es, la regulación mata la innovación. El mercado se autorregula solo. Esto nos suena a todos, ¿verdad? Pero ¿qué ocurre? Que ya en la administración Clinton se preocuparon de bloquear y de, como si dijéramos, proteger el neoliberalismo por ley. Pero después no me regulen a mí porque yo quiero hacer lo que me dé la gana. Entonces, esto son 4 cosas que hizo bastante más. Entonces, empiezo por el marco de regulación del comercio electrónico global, donde este señor, Ira Magaziner, fue el encargado de confeccionar el marco con el cual se iba a regular el comercio electrónico global. Iba a estar regido por 5 principios, pero básicamente significaba que el Estado no iba a intervenir en absoluto, puro neoliberalismo. Que el e-commerce se desarrollase por sí mismo y aumentase y si llegase el término que tuviese que llegar. Además, estaban invitando a los políticos, a los reguladores, a que ni les cobrasen impuestos ni tampoco los regulasen. De esta manera, ¿qué pasa? Que se discutieron otros modelos de negocio, estaban encima de la mesa, que eran la computación en red financiada con fondos públicos, el modelo de suscripción, que es el modelo que tienen hoy día muchas herramientas éticas, y prefirieron la captación masiva de datos, que es la que hoy, ese es el modelo de negocio de hoy, sin respetar ni los derechos fundamentales ni la privacidad. Así empezó todo. La segunda va a ser, fíjense en este señor, Bruce Lehman. Bruce Lehman, este tipo pertenecía a la administración Clinton y tenía su propio despacho de abogados especializado en copyright, propiedad intelectual. Fundamentalmente tenía como clientes a gente de software y de Hollywood. Y estaban aquí, los tenían de corbata, con Internet, porque decían, nos van a quitar el poder del control. Con lo cual hay que hacer algo. Dijo el tipo, no te preocupes, yo estoy en el poder, me voy a encargar. El caso es que el tipo dijo, mira, le dijo a Al Gore, mira, esto hay que acotarlo, porque es que las empresas están perdiendo su poder. Y Al Gore dijo, ¿pero qué dices, hombre? Si yo lo que estoy defendiendo precisamente es todo lo contrario. Un Internet libre, un Internet, como si dijéramos,
precisamente democratizado para toda la población. Y el tipo dijo, ¿ah, sí? Pues yo tengo un plan B. ¿Qué hizo el tipo? Ni más ni menos que se fue a Europa, a Suiza, y se fue a la Organización Internacional de Copyright con un white paper que era la Digital Millennium Copyright Act, donde decía, oiga, nosotros en Estados Unidos hemos aprobado esta ley. Mentiroso. Nosotros en Estados Unidos hemos aprobado esta ley. Así que a ustedes no les queda más remedio que aprobarlo como tratado internacional. Ah, si en Estados Unidos lo han aprobado, pues nosotros tenemos que aprobarlo también. Con lo cual, lo aprobaron como tratado. El tipo fue a Estados Unidos y dice, señores, esta gente en Europa lo aprobaron, así que a ustedes no les queda más remedio que comerse con papas la ley que yo he definido y la tienen que aprobar. Y la tuvieron que aprobar a regañadientes. ¿Qué supone esta ley en concreto, la sección 12.1? Que eliminaba la ingeniería inversa. Hasta ese momento, el Internet podías realizar ingeniería inversa en el sentido de que podías ir hacia atrás y modificar el producto tecnológico que ya nos gustaba a nosotros. Ya no era amable con el usuario, no era amable con nosotros y nos ponía barreras. Entonces eso se eliminó. No solamente se eliminó, sino se convirtió en delito. Podías ir a la cárcel si lo hacías y además pagabas como mínimo una multa de $500.000. El caso es que, de hecho, fue gente a la cárcel y se han pagado fortunas. Por ejemplo, estamos hablando de los cartuchos de las impresoras, ni nada más y nada menos, algo tan simple como eso. Tienen pequeños códigos de propiedad intelectual que, como a alguien se le ocurre hacer ingeniería inversa y cambiarlos por uno de marca blanca, te puede caer un papelón. O algo tan simple como que no podemos acceder al dispositivo, al motor, por así decirlo, al mecanismo de nuestros dispositivos por esta ley. Por eso no podemos acceder a nuestros iPhones, al mecanismo, a nuestros Macs, a nuestros ordenadores, al mecanismo de nuestros coches hoy día. No podemos cambiar el faro como antes, no podemos llevar nuestro microondas o nuestra nevera al de la esquina de toda la vida del barrio para que nos lo cambien porque ya no se puede acceder y porque está lleno de códigos de propiedad intelectual que lo convierten en delito. En Europa es distinto, pero por ahí va. Y además elimina de un plumazo la interoperabilidad y el derecho a reparar, que el derecho a reparar debería ser un derecho fundamental. He dicho. La administración Bush, o cómo dejar que Microsoft continúe sus prácticas monopolísticas con total impunidad. Microsoft, a estas alturas, 11 años atrás, había sido perseguida por la FTC, por la Comisión Federal de Comercio de Estados Unidos, por prácticas monopolísticas. Pero entonces Microsoft dijo, mira, lo que vamos a hacer es apelar, hasta que nos encontremos a una administración americana que nos perdonen todos los pecados. Efectivamente, llegó Bush y le dijo, no, hombre, no pasa nada, venga, continúa con tus quehaceres, que lo estás haciendo muy bien. El segundo gran hito, Hadoop o Big Data Analytics para todos. ¿Qué significa esto? El Big Data ya existía en el año 2003, 2004, pero no su análisis. Entonces, Google ya había hecho unas innovaciones impresionantes que eran Google File System y MapReduce, que significaba que se podía acceder y gestionar una ingente cantidad de datos y además explorar y tratar esas cantidades, con lo cual ya podían analizar a través de su buscador y de sus productos toda esa cantidad de información. Google lo compartió con la comunidad de código abierto y la comunidad de código abierto lo que hizo fue crear un software de código abierto, open source, llamado Hadoop. Y Hadoop lo que hizo fue pues eso, prestar, como si dijéramos, o las grandes empresas podían acceder al Big Data Analytics. Lo que hizo Hadoop fue que miles y miles de ordenadores trabajaran como uno solo, porque antes tenían toda la información separada en ordenadores, pero no podían analizarlo como un conjunto. Y Hadoop hizo que todos esos ordenadores funcionaran como un solo conjunto, con lo cual ya podían analizar, y ahí empezó la tecnología a dispararse. Entonces, ¿cuáles son, para que vean, las consecuencias de Hadoop? Por ejemplo, la más importante, como acabo de decir, Big Data Analytics para todos, pero ejemplos prácticos. Facebook, LinkedIn y Twitter en el 2007 empezaron a construir sobre Hadoop. ¿Y cuántos de ustedes abrieron una cuenta en Facebook o en Twitter en el año 2007? ¿Se acuerdan cuando se la abrieron en 2007? Que era como la gran novedad.
Pues fue por Hadoop. iPhone, se creó el iPhone, Change.org, Airbnb, Google creó Android, el mismo año compró YouTube, AT&T, la telco, el tráfico de sus datos móviles en su red inalámbrica aumentó más de un 100.000% desde el 2007 al 2014. En 7 años, ¿ustedes conocen algún negocio que haya crecido un 100.000%? Pues esta gente lo hizo por Hadoop. Y Steve Jobs dice, oye, espérate, yo había pensado que la App Store era solamente para Apple, así que lo voy a abrir porque esto va a ser un boom, efectivamente. También fue un boom la App Store y la abrió para todos y no solamente para iPhone. Pero ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Que las tecnologías sociales o la política fundamentalmente dijo, ay, pues yo me quedo aquí, hizo así. Ay, pues yo me quedo aquí, que ya me cansé. Y entonces dejó a la tecnología ir a una velocidad increíble, pero nos quedamos igual, la misma burocracia, los mismos universidades, la misma manera de enseñar, los mismos conocimientos, la misma, pues eso. No hubo una reforma económica, no hubo una reforma política adaptada a este pedazo de boom y este pedazo de tecnología disruptiva que cambió el mundo. No hubo una reforma del mercado laboral para poder adaptarse, pero también para poder defenderse. No hubo actualización del conocimiento para aprovechar lo bueno, pero para defendernos de lo malo, saber lo que había. No hubo desarrollo de nuevas narrativas, porque las grandes tecnológicas están desarrollando narrativas todo el tiempo, muchas de ellas loquísimas, ya las veremos al final, pero las están desarrollando. Y nosotros todavía estamos. La democracia es como, estoy de acuerdo con que hay que preservar la democracia, pero es que en realidad quizás no estamos apuntando hacia la dirección correcta. ¿Y qué es realmente lo que está denostando la democracia? Las grandes tecnológicas sin más es mucho más complicado que eso. Y no se habló, y de hecho los grandes economistas que están en la tele están pagados para que hablen del IPC, del crecimiento, de la macroeconomía, pero no de la desigualdad económica que están provocando y de la concentración de poder. Entonces, Yes We Can, la que armó. El caso es que la administración Obama, o cómo entregar a las Big Tech a los brazos de Trump, que ustedes dirán, ¿pero qué dices? Pues sí. Obama tenía una gran admiración por la gente de Google, porque era como que venían no de la nada, pero no pertenecían al establishment, por así decirlo. Y entonces les gustaba. Entonces los dejó hacer. Y esto es muy brutal. Esto no lo van a encontrar en Google. Claro, cuando uno empieza a investigar, investigas, y yo que soy tosuda, y que tengo una cabeza hiperactiva obsesionada, entonces cuando me obsesiono con un tema, pues no puedo parar. Y cuando no puedo parar, me leo hasta la última letra de lo más extraño que encuentro en Internet. Y encontré esto. Dije yo, hostia. Bueno, pues el caso es que, ¿qué pasó? Que Google, la FTC, de nuevo, la Comisión Federal de Comercio, persigue a Google por prácticas monopolísticas, por lo mismo que está pasando ahora. ¿Por qué? Porque usted está declarado un monopolio ilegal porque ha pagado ingentes cantidades de dinero a los sistemas operativos para que el buscador por defecto sea Google. Y así matamos la competencia, con lo cual usted es un monopolio ilegal. Y dijo, espérate, estamos empezando y yo lo que vamos a hacer es, pues a la FTC, la Comisión Federal de Comercio, no se le puede hacer lobby porque es una oficina independiente. Entonces contrataron a un tal Adam Kovacevic, y la estrategia se llama Mean Girl, la chica ruin. La estrategia de la chica ruin es cuando, un poco machista el término, pero bueno, así lo llaman en América, es cuando a alguien le quieren hacer bully, entonces lo que hacen es pudrir todo su entorno. Y al final esta persona termina pues desquiciada, ¿verdad? Bueno, pues ellos a la FTC lo querían desquiciar y pudrir todo el entorno que había alrededor. Entonces Adam Kovacevic y el Project Eagle, que no lo van a encontrar en Google porque obviamente, por razones obvias. Entonces dijo Adam Kovacevic, mira, esto no es una campaña de lobby, esto es una campaña presidencial y lo que necesitamos son masas.
masas ingentes de gente, o sea, masas ingentes, sí, de personas, mucha gente que nos está apoyando, que nos admire. Hicieron una campaña de marketing global a lo bestia. Y además, la academia también estaba envuelta. Empezamos por este señor, Robert Borg. ¿Lo han escuchado? ¿Han escuchado este libro alguna vez? Que es The Antitrust Paradox. Este libro es la Biblia del neoliberalismo, del mercado. Se autorregula, la eficiencia, la defensa del consumidor, que han fracasado en todo eso. ¿Eficiencia para quién? Entonces, ayudó a Google en los casos antimonopolio. Estaba en nómina. David Balto dijo, oye, la FTC no puede hablar de sus casos, así que nosotros vamos a airear qué es lo que nos está pasando. Y empezaron a decir, la Comisión Federal de Comercio nos está persiguiendo. Así que la prensa enseguida fue a Google y Google dijo, no, hablen con la gente, nosotros no podemos hablar de lo que nos está pasando, hablen con la gente que piensa de nosotros, hablen con la academia. Y entonces estaba Josh Wright, un prominente catedrático antimonopolio, que publicó un paper criticando el papel de la Comisión Federal de Comercio, un paper, por si lo quieren leer, que se llama The Case Against Google. Y ahí ponía a la Comisión Federal de Comercio de vuelta y media. Total, que iban a hablar con este señor que era tan reputado, es un desastre lo que hizo la FTC, tal y que cual, y al final la FTC dijo, oye, me rindo, no puedo más, no podemos más, estamos asfixiados. Porque además fuimos víctimas de esa campaña de marketing. ¿Se acuerdan cuando estamos en los 2000? Que todo el mundo era, no, nuestra empresa, yo quiero que sea como Google. Yo que trabajaba en el marketing, yo todavía no trabajaba en el marketing digital por aquel entonces, pero sí que escuchaba, quiero que mi empresa sea como Google. Y todo el mundo se miraba como diciendo, bueno, un poco complicado, pero ¿no les suena eso de los 2010, de los 2008, de mucha flipadera de quiero ser como Silicon Valley y tal y que cual? Bueno, claro, es que había una campaña de corrupción detrás brutal. Y Obama dijo, espérate que miro para otro lado. Y no solamente eso, sino que un trabajador de Google iba todas las semanas durante 8 años a hacer lobby a la Casa Blanca. Señores, 8 años, toda la semana, el nota, dale que te pego, en la Casa Blanca haciendo lobby. ¿Qué pasa? Que ahí Google se convirtió de una tecnológica a una gran tecnológica, pero claro, a ver si nos entendemos, no por méritos propios. Bien, seguimos. La administración Biden o el comienzo fallido de la era post-neoliberal. ¿Por qué? Porque este era el trío al cual yo le ponía una velita todas las noches. Yo le decía, Dios mío, protégelos que no se vayan. Pero se fueron. Pero hicieron muchísimo. Esta mujer, Lina Khan, escribió The Amazon Antitrust Paradox, un paper que la convirtió en una rockstar. O sea, 100 páginas de paper donde explica perfectamente en qué consiste el abuso de poder de los grandes monopolios y por qué son monopolios. Tenemos que entender por qué son monopolios. Y lo leyó Biden y dijo, bueno, esta chica es increíble. Y una chica muy joven la convirtió en la cabeza de la Comisión Federal de Comercio. Jonathan Kanter, fiscal general de la División Antimonopolio del Departamento de Justicia de los Estados Unidos. Metió una caña a los grandes, los metió a todos en juicio. Este fue el que los metió a todos en juicio y los juicios que se están celebrando hoy día fue porque este señor los metió en un juzgado. Y Rohit Chopra, director de la Oficina de Protección Financiera del Consumidor de Estados Unidos, que también hizo una barbaridad de cosas. Estos tres hicieron una barbaridad de cosas para terminar o para luchar contra la desigualdad económica y la concentración de poder. Se cargaron un montón de fusiones, las prohibieron, decidieron, por ejemplo, un acuerdo que hay en Estados Unidos que si estás trabajando en un sector y te echan o te vas, no puedes por 2 años trabajar en el mismo sector, creo que es 1 o 2 años, con lo cual imagínense esa persona. Lina Khan, por ejemplo, lo prohibió y lo eliminó. Bueno, pues muchísimas cosas, pero claro, ya teníamos oligarcas tecnológicos porque los amigos de detrás, los Atari Democrats, ya se habían cuidado muy mucho de hacerles crecer a un nivel que ya era muy poderoso. El caso es que, ¿cómo podemos explicar en términos políticos y económicos cómo se crea una oligarquía? Bueno, pues la tasa del retorno del capital es mayor que la tasa del retorno del crecimiento. ¿Qué significa? Esto lo explica Piketty.
que la tasa de que la economía privada de los billonarios crece más rápido, su riqueza crece más rápido que la riqueza de un país. Si un país crece un 2%, su riqueza crece un 5%. ¿Qué hacen con ese 3% restante? Pues lo invierten, lo ahorran o lo invierten. ¿En qué lo invierten? Pues en muchas cosas, entre otras cosas en bienes que nosotros necesitamos. Les perdonan los impuestos. ¿Y quién paga los impuestos? Entonces, sin intervención del gobierno, los mercados convierten más ricos a los inversores que al trabajador mejor pagado del mundo. Eso es así. Y esta es la parábola de Bill Gates, Liliane Bettencourt y Bill Gates, en el sentido de que Bill Gates, que gracias a su padre, porque aquí todos por méritos propios, regulero, gracias a su padre consiguió lo que consiguió, y entonces, pero eso sí, era un señor extremadamente inteligente, eso sí que no lo podemos negar, convirtió Microsoft en la empresa más rentable del mundo. Pero, aún así, siendo su CEO, no ganaba más dinero que Liliane Bettencourt, la mujer más rica de Europa, heredera del imperio L'Oréal. La señora se sentaba en su sillón y se limitaba a escuchar a sus inversores. Ganaba más dinero. Pero es que Bill Gates decidió ser inversor y decir, voy a invertir en otras empresas donde hay gente trabajando, pues para otra gente. Y ahí Bill Gates, siendo inversor y sin intervención del gobierno, su economía empezó a crecer de manera desmesurada. Cuando la fortuna, los sectores más rentables de la economía trabajan de manera desproporcionada a favor de los inversores. Cuando la fortuna se vuelve muy grande, es tanto que el 1% termina siendo mayor que el 99% restante. Esto ya lo sabíamos porque se oye mucho. Una vez que ese 1% es suficientemente rico, ¿qué hacen? Conquistan el poder político, el poder económico y el poder regulatorio, legislativo. Y todo funciona para favorecerlos. De hecho, esto es un hecho, lo tengo constatado en un paper, en una investigación, no por mí, sino lo encontré, donde dice que aunque el 89% de la población quiera algo, si el 1% más rico no lo quiere, no se aprueba. Y esto es tremendamente desestabilizador, y por eso estamos donde estamos ahora mismo. Y el quinto hito, ¿dónde estamos ahora? En la administración Trump, o cómo dejar que las Big Tech gobiernen el mundo. Aquí tenemos esta panda, donde tienen el punto común en Sudáfrica. David Sachs, que es el presidente del Consejo, todos con unas caras muy raras, presidente del Consejo Presidencial de Asesores, mi lado italiano, mi lado superficial, que es la estética, digo, por favor, unas caras raras. Presidente del Consejo Presidencial de Asesores en Ciencia y Tecnología desde 2025. Peter Thiel, que se le está yendo la bola a los niveles estratosféricos, porque es el cofundador de PayPal y Palantir, pero ahora está yendo por toda Europa, de hecho, dando charlas a teólogos en grandes universidades, en Alemania, que hay grandes teólogos, diciendo el anticristo será el próximo que gobierne y tendrá 33 años como Cristo. Y se empieza a inventar cosas de la Biblia. Entonces estos señores alemanes, que son grandes expertos en su tranquilidad germánica, dicen, esta conversación ha sido un poco disappointing, ¿no? Un poco rara. Claro que si llega a ser en España hubiésemos reaccionado de una manera bastante más directa. Paul Farber, desarrollador de software, creador de Quano, y ayudó a formar el movimiento MAGA. Y no lo voy a describir, que estamos en un entorno serio, ya lo conocemos. Gary Tan, CEO de Y Combinator, que lo habrán escuchado, Y Combinator, increíble. Este tipo es un borrachín absoluto, que lo que hace es cogerse unas borracheras, empezar a tuitear y decir unos disparates contra la clase política que decide hacer cosas en contra de sus caprichos o de sus intereses. En YouTube cuelga unos vídeos lamentables. Y no solamente eso, porque también es un fulano peligroso, porque ha invertido mucho dinero para echar al fiscal del distrito de San Francisco, donde, claro, para él no le convenía, y tienen dinero para poder hacer este tipo de movimientos. Este señor, Balani Srinivasan, es el emprendedor en serie, y no sé si habrán leído su libro o saber que existe, que es The Great State, How to Start a New Country, donde los estados red son ciudades donde están gobernadas por inteligencia artificial y, bueno, pues concentración de poder a unos niveles estratosféricos. Y terminamos con J.D. Vance, que este señor, ¿ustedes se creen que él apareció porque le gustaba Trump? No, él es discípulo de Peter Thiel, y fue incluido en la lista
por Thiel, David Sachs, Elon Musk y Mark Andreessen, que es cofundador de uno de los venture capitalists más poderosos de todo el mundo y donó más de $200 millones en la campaña de Donald Trump. Entonces, ¿cómo funciona? Peter Thiel, el mentor de J.D. Vance, lo ayuda a consolidarse su primera firma de capital riesgo. La mafia de PayPal, saben que existe, ¿no? La mafia de PayPal, o sea, es una realidad, esto no es exageración. La mafia de PayPal lo que hace es, y Peter Thiel financian la exitosa candidatura de J.D. Vance al Senado. Thiel y Musk obligaron a Trump a elegir a Vance como vicepresidenta a cambio de financiar su campaña presidencial. ¿Conocen a este señor? Curtis Yarvin, el ideólogo de la ilustración oscura, el que está por encima de toda esta gente, todo el mundo sigue sus grandes... Este tipo se inventa la historia a su favor. Este es el que dice que tiene que venir un rey, pero claro, un rey medieval, no un rey de la monarquía europea que tiene un papel, digamos, residual en ese sentido. Entonces este señor dice cosas como, por ejemplo, es el creador del movimiento neoreaccionario La Ilustración Oscura y dice, el gobierno de una república ha llegado a su fin, el poder real es ejercido por oligarquías, la academia y los medios, que lo llama la catedral, tienen que ser eliminados, una democracia esclerótica tiene que ser reemplazada por una sola persona cuyo rol es ser un monarca o un director general. Y él dice que masses are asses, donde las masas no tienen ni idea de cómo gobernar, o sea, nosotros. Estos son diferentes artículos acerca, claro, ustedes me dicen, bueno, lo que usted me estás contando es muy extraño. Está escrito en artículos por periódicos serios, por periodistas serios, está escrito lo que está pasando, yo lo tengo escrito también, etc. Entonces, hoy los modelos de negocio de las Big Tech son los que definen y dan forma a la sociedad, porque son los modelos de negocio. Cuando hablamos de los algoritmos no actúan por sí mismos, los algoritmos responden a algo y ese algo son los modelos de negocio. Vamos a cargarnos la salud mental de los adolescentes en Instagram para que estén cada vez más tiempo y así recabar más información sobre ellos, tener más información y tener más publicidad. Ese es el modelo de negocio y el algoritmo obedece. Pero el algoritmo, cuando hablamos del algoritmo, no, modelos de negocio. Pero es que nos llevan ventaja al 2007. ¿Se acuerdan cuando me senté y dije, ay, qué cansado estoy? Pues siguen cansados. Entonces, modelo de negocio. ¿Ustedes se acuerdan cuando se aprobó la ley de inteligencia artificial? ¿Cuánto? Adiós. ¿Cuánto falta? Nada. Me dijiste que me avisabas 3 minutos antes. ¿Sí o qué? Vale. Bueno, pues la aprobaron y cuando la aprobaron fue porque boicotearon y dijeron o lo haces a mi medida o te boicoteo la ley. Bueno, Reino Unido tiene que flexibilizar las leyes sobre inteligencia artificial. Eso lo dice, ¿cómo se llama Tony Blair, que también está financiado por el cofundador de Oracle. Además, ellos dicen, ay, pero si tenemos que pagar a los artistas, la inteligencia artificial no es un negocio rentable. ¡Qué gracioso! Después, la sociedad civil fue representada en las negociaciones con la ley de inteligencia artificial solamente un 12%, 86% por las grandes tecnológicas y a puerta cerrada. 113 millones en el 2023. Han aumentado el presupuesto del lobby de presión a 151 millones de dólares. Además, han puesto como jefe de protección de datos de Irlanda, donde están todas las Big Tech, a un ex lobista de Meta. O sea, y figura jurídica, los grandes centros de datos en España se adhieren a figuras legales que son, por ejemplo, Proyecto de Interés General de Aragón. ¿Qué significa? Que no pago impuestos, que me paso por el forro de las narices, todo lo que tiene que ver con el medio ambiente y que me aceleran procesos para construir más rápido. Aquí está en el Boca. Y además, ¿quién paga la factura de la luz? ¿Quién? ¿Quién se queda sin agua? Es decir, que se lo estamos pagando, ya están protestando y ya están aumentando. Y este señor, ya termino, me faltan 2 slides, y este señor, que es uno de los inversores más poderosos en infraestructura del mundo, un señor de la India, dijo, mira, yo lo siento mucho, como dice abajo, rechazo cortésmente, porque yo no voy a invertir en una tecnología que hoy día no sé si es rentable, de hecho no lo es. Ojo, 1/3 de la bolsa está
se sustenta sobre empresas que están trabajando en una tecnología que no es rentable. Están en pies, o sea, se están sustentando en barro y van maquillando las cuentas porque van reinvirtiendo en unos y en otros y dicen, ay, mira cuánto gané. Dice, sí, porque tú me lo diste antes a mí, yo te lo doy después yo a ti, y van maquillando las cuentas. Áreas en las que estoy estudiando: antimonopolio, regulación, protección de trabajadores, interoperabilidad, impuestos, que se los perdonan, y protección de la propiedad intelectual. Y ahora me voy aquí y digo, de esta perspectiva, ¿cuál es la mejor manera de desarrollar una gobernanza para los modelos de negocio de las grandes tecnológicas alrededor de la IA? Esa es pregunta de tesis y estoy en ello. Gracias. Galderaren bat edo baldin badaukazuen, norbaitek, aukeratu orain. Aprobetxatu orain. Listo? Gracias. Bueno, gustora egongo ginake, Manuel entzuten beste ordu erdi edo ordu bete edo. Baina ez daukagu tartea, tanentzako. Bueno, orain, Amadeu Abrili emango diogu ongi etorria. Legelaria da, abokatu gisa jardun du, baita Europar Batasuneko eta informazioaren teknologietako zuzenbide irakasle gisa ere. 2005 geroztik interneteko gobernantzaren antolaketaren hainbat alderditan lanean ari da, batez ere domeinu izenen esparruan. Ikaneko administrazio kontseiluko kidea izan da. .cap domeinuen zuzendaria, .org domeinuen zuzendaritzako arduraduna eta domeinuen beste erregistro batzuei buruzko aholkuak eman eta kudeatu ditu. Amadeuk beraz, ikan erakundea oso ongi ezagutzen du. Eta horri buruz hitz egingo digu jarraian. Ikanek ez du interneteko edukia kontrolatzen, baina domeinuen kudeaketan betetzen duen funtzioak interneteko edapen eta bilakaeran, hau da, politika digital orokorrean, paper aktiboa izatea dakarkio. Amadeu, ikan erakundeari buruz eta interneteko gobernantzari buruz hitz egingo digu. Aurrera ba, Amadeu. Gracias. ¿Funciona el micrófono? ¿Funciona esto? Sí. ¿Se me oye? Perfecto. Sí. No he oído la traducción porque si me tenía que poner los auriculares de traducción ya semblava un cyborg excessivament. Advertència lleial. No porto això per coqueteria perquè crec que em fa més guapo o per sortir a les llistes de la Manuela, de la gent amb cara rara, sinó perquè realment no hi veig. Llavors, veig ombres i llums, no sé realment a quin ritme jo parlaré i les diapositives estaran coordinades, sinó que algú m'avisi i sobretot sí que algú m'avisi quan estigui apropant al final del meu temps perquè, com la Manuela, tinc una molt ben guanyada reputació de no callar. Molt bon dia a tothom, moltíssimes gràcies per convidar-me a Euskara Bildua. Jo vinc a parlar d'una forma menys inflamada que la Manuela perquè a mi em toca rebaixar expectatives. I em toca rebaixar expectatives perquè hem de parlar molt de governança d'internet i quan parlem de governança d'internet i volem fer coses, sempre apareix ICANN, aquesta entitat estranya que ningú sap molt bé què fa, ni els que hi participem, realment, com el model o com solució per possibles problemes. I realment no estan així. El fet és anar a veure qui mana a internet, qui pot prendre decisions. Jo aquí tenia una altra diapositiva amb una llarga llista que he compilat des de 1994 d'entitats que hi participen. Vaig preferir no matxacar, no torturar els pobres intèrprets fent-los llegir tot de sigles en anglès sovint indestructibles, però evidentment hi ha institucions polítiques, hi ha els governs, hi ha la reunió dels governs amb coses com el G7, el G8, el G9, el G20, poseu la xifra que vulgueu al final, mai el G193, això seria les Nacions Unides, d'acord? Hi ha organismes especialitzats de les Nacions Unides, l'Organització Internacional de Telecomunicacions, l'Organització Mundial del Comerç, l'Organització Mundial per la Propietat Intel·lectual, que ja ha estat mencionada abans, hi ha coses estranyes híbrides entre governs i empreses, com el Transatlantic Business Dialogue, el Global Dialogue, el que vosaltres vulgueu, n'hi ha moltes. Hi ha entitats
associatives de persones que treballen a internet, que intenten organitzar coses, Internet Society, o fer els protocols tècnics, Internet Engineering Task Force, és igual si agafeu els noms o no. Podeu fer una llista de 200, 300, els que vulgueu, entitats que tenen alguna cosa a dir en algun aspecte del que és la governança d'Internet. D'acord? Però qui mana realment? El problema és que Internet es va dissenyar en principi com una xarxa descentralitzada, una xarxa de xarxes que al final és només un protocol de comunicació. Es pot fer el que es vulgui fer a Internet sempre i quan el que hi hagi el contingut es divideixi d'una certa forma, s'empaqueti d'una certa forma i s'enviï d'una banda a l'altra respectant un cert protocol, unes certes normes. I els sistemes s'encarreguen de distribuir-ho i reconstruir-ho. A partir d'aquí podreu tenir després coses accessibles per tothom, coses accessibles només per usuaris d'un servei o d'una tecnologia particular, coses molt amagades que només amb, diguem-ne, esforços molt grans es poden ser accessibles perquè la seva finalitat precisament està amagades. Això és indiferent, això Internet no ho controla, només controla com circulen les coses, està dissenyada perquè circulen al màxim i un cop dintre sigui difícil controlar-les. Evidentment sí que hi ha formes de controlar Internet. A la governança d'Internet teniu diverses idees. Per exemple, no dubteu que si algú pot decidir que vol fer una cosa i pot demanar a un jutge que us enviï la policia a casa per posar-vos a una presó, és un poder a Internet i és, evidentment, algú que governa una part d'Internet. I això explica perquè una gran part de la regulació d'Internet és una regulació de l'accés a Internet, dels ISPs d'accés, també de les plataformes de contingut. Perquè un cop les coses són a Internet, són difícils de controlar, però és més fàcil controlar si Amadeu Abril, des de casa seva a Barcelona, pot accedir a través del seu proveïdor d'accés en aquells continguts i altres o no. I això porta a la forma de govern, diguem-ne, local, en què jo no vull això i puc decidir no permetre-ho. A vegades per sistemes molt estranys. Posem un exemple actual. Divendres, dissabtes a la tarda, diumenge i dilluns a la nit, moltes vegades hi ha partits de futbol de pagament a la tele a l'estat espanyol. La Liga ha aconseguit, a través d'una petició segurament lògica i d'una aplicació bastant il·lògica, que tots els proveïdors d'accés impedeixin durant aquests partits que s'accedeixi a llocs on es troben, on es pot aconseguir veure sense pagar la retransmissió d'aquests partits. I això porta conseqüències com tot un gran sistema de hosting de webs de tot tipus del món, Cloudflare, per exemple, és inaccessible durant 2 hores un dissabte a la tarda. Això no afecta només aquests partits, pot afectar des del web de la Creu Roja fins a un meu personal, fins al que vulgueu. És una miqueta el que els americans en diuen cremar la casa per rostir el pollastre, però al final funciona. És a dir, és innegable que la majoria de la gent, no dic que sigui absolut, hi haurà gent que podrà aconseguir amb altres mitjans tecnològics, connexió satèl·lit, proxys, etc., VPNs, pot aconseguir sobrepassar això, però sí que és veritat que hi ha un cert nivell de control. Per tant, hi ha aquest nivell de control dels estats, de determinats estats, de determinades instàncies, sobretot per això, sigui l'usuari individual, però sobretot a través de controlar els proveïdors, siguin d'accés o siguin de continguts locals o que tinguin presència local. Si no et puc posar una multa, no et puc posar a presó, segurament les teves decisions no m'impressionaran gaire. Hi ha alguna altra forma, però des d'internet directament es pot fer alguna cosa? Bé, no sé si és aquí em surt Arquímedes. Arquímedes de Siracusa, en el segle III abans de Jesucrist, va formular el principi de la palanca. Doneu-me un punt de recolzament i podré moure el món. Hi ha algun punt de recolzament a internet? Sí, precisament el punt. És a dir, l'arrel. A internet tot és descentralitzat, però perquè, com dic, és al final una forma d'enviar comunicació, resulta que el que està al centre del sistema de comunicació ha d'estar necessàriament coordinat. És el punt que permet que hi hagi el .com o el .eus i que no hi hagi un .abril. Són les adreces IP que fa que les màquines puguin comunicar entre elles. Això són identificadors, que podem dir de diversos noms, l'arrel, the root en anglès, el sistema del DNS, del Domain Name System, el sistema d'adreces IP. Tot això, al final, ha d'estar necessàriament coordinat. Si està necessàriament coordinat, perquè sigui universal, hi ha
molts identificadors a internet, però el meu nom a Instagram no té per què ser el meu nom a Twitter. I poden haver-hi persones diferents amb això. Però això són serveis específics. Però si volem que un web, que un chat, que un email funcionin, aquests són identificadors que tenen necessàriament una funció universal. Si volem que més dels noms de domini un paquet arribi d'una banda a una altra, encara que sigui per utilitzar Instagram, necessitarem que utilitzi unes adreces IP per localitzar les màquines que en un moment determinat han de ser úniques. Per tant, no és només únic, sinó que és universal. Si volem que sigui universal, ha de ser necessàriament únic. Si volem que sigui únic, hi ha d'haver-hi algú que el coordini. Si hi ha algú que pot coordinar, hi ha algú que té un poder. Si hi ha algú que tingui un cert poder, té una capacitat de decisió. I sobre això s'ha constituït tota una cascada de contractes entre diverses parts que permet que aquí hi hagi un punt de control, per tant un punt de poder, per tant un punt de governança, per tant un punt de decisió. D'acord? Però això afecta aquests temes, no afecta d'altres. D'acord? Qui mana per tant a internet? No sé, aquí hi ha el John Postel. Qui hi ha? Sí? Això s'ha portat durant molts anys, va funcionar sense que ningú se n'adonés i ho portava voluntàriament des de l'Universitat del Sud de Califòrnia, un senyor que es deia John Postel. Era conegut com Déu, com veieu té un aspecte que podia semblar una certa versió de còmic dels anys 70 de Déu, i ell simplement manava perquè tenia autoritat, i la tenia perquè era un senyor que tècnicament era molt eficaç, que feia tot això gratis en el temps lliure i tothom el coneixia. És a dir, el tothom que l'any 88 o l'any 91 podia estar connectat a internet, que eren bàsicament senyors que tenien el mateix aspecte que John Postel, i que potser donaven servei a altres que no eren així, però qui realment remenava les sèries, qui manava, qui feia les coses, qui connectava les màquines, qui sabia fer-lo funcionar, eren bàsicament enginyers, que parlaven amb altres enginyers en llengua d'enginyers. D'acord? Evidentment, les coses es compliquen i una miqueta amb l'evolució que sabem, tot comença amb Jesús i acaba amb una església. Per tant, el mateix John Postel va veure, quan hi havia molts interessos diversos que s'hi involucraven, va veure la necessitat de crear una entitat que el succeís en el control de tot això, i aquesta entitat seria ICANN. ICANN és una estructura complicada, ara la veurem una miqueta més detall, però que té la funció de coordinar aquests identificadors únics amb vocació universal d'internet. Un món, un internet, no tot ha d'estar centrat. Per tant, ICANN controla això. ICANN, per exemple, no intervé en temes d'intel·ligència artificial o blockchain. És curiós perquè fa 3 setmanes el govern americà, algú de l'administració Trump, va publicar des del Departament de Comerç un article, un paper, de fet, criticant la gent que estava intentant regular d'una forma que al govern americà no li agradava la intel·ligència artificial. I cita ICANN. Realment ningú que hagi estat a una reunió d'ICANN ha sentit mai parlar d'això, però és igual. El problema és que com ICANN existeix i té un cert poder, la gent li atribueix capacitat d'actuar sobre coses com continguts, propietat intel·lectual, blockchain, intel·ligència artificial, podeu posar la llista del que voleu. I no és realment així. Encara pugui ser un model, no és realment així, perquè aquestes coses que he mencionat no tenen un punt de coordinació universal necessari i imprescindible, i per tant no hi ha la famosa palanca de Pitàgores per poder tenir poder sobre ella. Per tant, ICANN es dedica a fer això. ICANN és un fòrum de discussió sobre temes d'internet. ICANN és el representant de la indústria, de noms de domini, per exemple, d'adreces IP. ICANN és també per això un model d'autogovernança d'internet, un experiment sobre un model molt específic de representació d'interessos diversos. A partir d'ara diria multi-stakeholder, perquè és la parauleta anglesa que hem utilitzat i de molt difícil traducció. Els americans són molt bons creant paraules per coses inexistents i també per coses inexistents, que tots fem servir. D'acord? Models de governança que podíem tenir. És evident que un model de governança és el model unilateral o bilateral. Aquí teniu 2 grans exemples d'eficaç gestió unilateral dels problemes. TikTok no m'agrada, la tanco, bilateral. TikTok no m'agrada, però si em vens una part que em doni el control ja no em desagrada tant, de cop i volta. I és evident, com hem dit abans, el model de la Liga i d'un jutge espanyol dient-li a Telefònica, a Movistar, a Euskaltel i a uns quants més, durant aquestes hores talleu aquestes connexions, aquí, encara que se segueixi veient al rest del món, aquest model té una presència.
D'acord? I després aquest model tindrà totes les seves varietats, amb quina és la influència o no de la indústria, dels lobbies, etc., com explicava la Manuela, però formalment és un model en què determinats governs prenen determinades decisions o determinats governs acorden certes coses. D'acord? Aquest és un model que, per la majoria de coses d'internet, diríem que no és molt eficaç, el que no vol dir que no sigui present, perquè tots els països acabaran legislant sobre intel·ligència artificial, blockchain o sobre el que sigui. Però ja se sap que si hi ha un problema es fa una llei i el problema desapareix. Això ho sabem des del Codi de Hammurabi, que ho tenim molt clar. D'acord? Un altre model és el model multilateral. Hi ha aquestes organitzacions internacionals, últimament no amb molt bona salut, ni tan sols financera, gràcies al govern americà, com són les agències de les Nacions Unides. Aquí, possiblement, el que té més vocació és la Unió Internacional de Telecomunicacions, concretament una de les seves tres potes, que és IoT, l'apartat telecomunicacions aquí dintre, que sempre ha intentat ser ells els qui centralitzin tota la part de governança d'internet sense sortir-se'n massa, perquè, tornem a insistir, no és un model, el model multilateral, que per aquests temes serveixen. En el cas d'internet, és veritat que s'ha aconseguit una sèrie de coses que després s'han exportat. Hi ha una part del model que s'ha exportat. No dic amb èxit, però com a mínim s'ha exportat. Tenim el model, com hem dit, de multilateral pur. El model de la Unió Internacional de Telecomunicacions ja és un model mixta en el qual a les reunions sobre les decisions de la branca de telecomunicacions no hi ha només els representants dels governs, sinó que també hi ha la indústria. Però clar, la indústria vol dir les 25 empreses més grans del món del sector, sigui proveïdors d'infraestructura Nokia, Huawei, per entendre'ns, sigui de serveis de telecomunicacions, sigui de serveis adjunts a les telecomunicacions. Però, com a mínim, a diferència de l'Assemblea Nacional de les Nacions Unides o de moltes altres entitats, aquí hi ha una participació d'indústria. La gran aportació, si és que hi ha alguna, com a model, no com a resultat, d'ICANN i del procés d'internet és dir, no, aquí de fet l'autogovernança s'ha de basar en la participació no només dels governs, que han de tenir un rol, en el cas d'ICANN molt rebaixat respecte al model Nacions Unides, i ha de participar la indústria, evidentment, perquè sense ells no es podrà fer i cal saber què és el que fan, i la gent que coneix el sector, però també han de participar el que podríem dir societat civil. Diguem-ne, en el nostre llenguatge són els usuaris. D'acord? Siguin usuaris institucionals, usuaris privats, usuaris ocasionals, usuaris intensius. Però també ha d'haver-hi aquesta tercera pota a dintre. D'acord? Això després s'ha repetit en algunes cimeres, si penseu en la cimera mundial de la població, de les Nacions Unides, si penseu a la COP, a la cimera sobre el clima, i torno a insistir, no dic que sigui perfecte, no dic que sigui eficaç ni tan sols, no dic que estigui ben fet, no dic que s'hagi resolt quina és la participació de tanta gent, però sí que hi ha hagut aquesta tendència a partir de l'experiment amb internet de dir no es poden regular aquestes coses a nivell global, o no es poden ni tan sols discutir, sinó hi ha la presència també de la societat civil organitzada en molts diferents sectors que també hi participi. I aquest, diguem-ne, que ha sigut la primera aportació del model ICANN, previ a les discussions d'ICANN, independentment, insisteixo, de l'èxit que hagi pogut tenir o no. ICANN, per entendre's, aquí teniu l'estructura d'ICANN, si l'enteneu, després veniu i me l'expliqueu. M'han canviat el gràfic, ja m'he perdut, no sé si ho podria explicar bé, perquè abans tenia una estructura diferent, però la idea és aquí cap tothom. Teniu unes potes on hi ha la indústria, teniu un consell d'administració a sobre, teniu un staff, crec que aquesta és la mateixa, i aquí tindreu algunes coses en cercle, són les més importants. La pota de noms de dominis, el GNSO, sorry, senyors intèrprets, la pota de l'organització de suport dels noms genèrics. Aquí és on està, per exemple, el .eus o el .com. És la part segurament més visible, però no l'única. També hi ha les adreces IP, a la ASO. També hi ha els dominis territorials, el .es, el .eu, el .fr, que tenen la seva pròpia pota. Però això és la indústria. Al costat tenim tot d'altres interessos, per exemple, els interessos tècnics. Els interessos, hi ha un cercle en un lloc que posa GAC, que és el comitè assessor dels governs. Fixeu-vos, els que decideixen en principi són els dels mig, les potes, el govern, com els operadors de determinats serveis o la gent que té coneixements tècnics específics però no formen part d'aquestes potes, o els usuaris en general d'internet, no els de dominis que tenen la seva pròpia
el seu propi seient dintre la pota de dominis, però hi han duplicat els usuaris també a nivell... Són comitès assessors, que vol dir que en principi decideixen menys. Ara, us podeu imaginar que si tots els governs venen a ICANN i li diuen al Consell d'Administració o a la pota de noms això, a la pota de noms genèrics, això no ens agrada, se'ls acostuma a fer cas. Però han de venir havent acordat això, el que no és fàcil pels governs. No és si un govern té una idea. Evidentment, de tots aquests governs, us podeu imaginar que n'hi ha un que té més presència que els altres. És a dir, hi ha governs que venen de tant en tant i el govern dels Estats Units que envia 5 persones a cada reunió i que te'ls porten els dossiers molt ben preparats. Altres arriben amb una mà a cada butxaca i pregunten on anem a sopar aquesta nit. D'acord? És a dir, hi ha un nivell d'interès molt diferent. El govern dels Estats Units té interès en tot el que passa i porta tots els dossiers molt preparats. Per tant, té un factor de lideratge que supera el seu pes, diguem-ne, institucional allà dintre, pel fet que qui coneix i qui treballa acostuma a tenir més pes. D'acord? Per tant, tenim aquest model, que és molt complex, però que, insisteixo, dona la presència perquè sigui tothom. Què vol dir això, com veurem? Que tot plegat és una miqueta complicat, també. Fixeu-vos que qualsevol cosa és més complicada del que sembla. Si veiem a dalt el Consell d'Administració, que vota finalment sobre totes les propostes que arriben des de les diferents potes, clar, una miqueta més de la meitat d'aquest Consell d'Administració, una part està anomenada per, diguem, les potes internes, i una altra part per una cosa que és el Nominating Committee, que és un invent on participa tothom. És a dir, que hi ha no sé quantes caixes hi ha, i de cada una d'elles us podria explicar d'on venen, però no acabaríem ni el dia del judici final. Josu Gualiño ha estat durant aquest any, el Puntueus ha estat aquí dintre. Perquè, clar, això s'ha d'alimentar de la gent que participa. Jo crec que Josu Gualiño no tenia masses ganes de ser-hi, però el problema és algú hi ha de ser i tots hem de participar en la maquinària perquè funcioni, perquè si no, deixa de funcionar la maquinària. Però això és, com podeu veure aquí, és un funcionament molt complicat institucional que dona un funcionament per prendre decisions també molt complicat. Aquesta zeta representa què cal fer per prendre qualsevol decisió. Hi ha un primer nivell que és internament es prepara, es vol discutir d'una cosa, què s'ha de fer per discutir una cosa? Quan arribes al final de la zeta es crea un grup de treball que va baixant i va fent informes, preguntes, va mirant si és compatible amb tot l'altre que s'ha aprovat des de l'any 1998, va fent comentaris públics i quan ja acaba amb el seu informe hi ha un procés final perquè ho aprovin totes les instàncies que ho han d'aprovar. Tot això, si no hi ha cap mínim retard ni cap accident, dura com a mínim 2 anys. El que per un sistema d'autogovern que diu els governs no són eficaços i nosaltres som més ràpids i eficaços, home, no sembla res 2 anys. Sovint pot ser més, però a més, sovint és molt més. Perquè tot aquest sistema que us hem ensenyat és, com veieu, és un sistema d'equilibris. Clar, si hi ha els proveïdors, hi han d'haver els usuaris. Si hi han d'haver-hi els que venen a defensar els drets de marca, hi ha d'haver-hi la gent que no vol que es defensin els interessos de marca. Per tant, tots aquests grups sovint estan dissenyats amb equilibri. Aquest està a favor, cal un en contra. Què passa quan tu dissenyes grups de treball en equilibri perfecte sobre les opcions? Que no es pot arribar a prendre una decisió per consens, perquè la forma de treballar és per consens. Hi ha molts temes que queden per decidir per sempre perquè no hi ha forma d'arribar a un consens perquè no és un tema de majories, sinó que és un tema d'arribar a que tothom, o almenys la immensa majoria dels grups representats, tinguin una posició comuna. El que fa que, torno a insistir, temes importants que hi puguin haver-hi, per exemple, durant un parell de dècades hem arrossegat el problema que per veure els noms de domini hi ha una base de dades pública que es diu Whois, qui és, i que donava les dades de qui era el titular. Bàsicament els europeus vam discutir durant molts anys que això no era possible, que no era lògic que per un usuari individual es publiqués allà el seu nom, la seva adreça, el meu nom, la meva adreça particular, el meu e-mail particular. I que, per tant, havíem de distingir. El problema és, aquí hi ha 2 cultures. La cultura europea, per la qual la privacitat és un dret, la cultura anglosaxona, per la qual les dades personals és un tema contractual. I si has acordat amb un contracte que allò es pot publicar, no hi ha problema, perquè no és un dret fonamental, sinó que és una mercaderia, exagerant, d'acord, però és un bé que es pot negociar i que la base és purament contractual. I aquestes 2 visions estaven perfectament representades en equilibri en qualsevol grup que discutís d'això. I aquí no arribàvem mai enlloc. Fins que va haver de venir, en aquest cas, de fora, la Unió Europea, a publicar el Reglament de Protecció de Dades i, per cert, podem posar multes
a les empreses americanes, que són les més grans que actuen aquests, encara que no tinguin presència a Europa, sí tenen clients europeus. I llavors, curiosament, el tema es va desbloquejar ràpidament. I quan dic ràpidament vull dir en tema de setmanes. D'acord? Perquè, com dèiem, la capacitat d'imposar multes o d'embargar béns o de detenir gent és un argument realment convincent a nivell individual, sinó a nivell col·lectiu. Per tant, deia, aquesta zeta és una forma molt complicada de dir, però el que és important és, a veure, aquí no tothom està representat igual que deia el govern americà, us podeu imaginar que no és cap misteri que les empreses més grans del sector estan més representades, que els usuaris estan representats, però sovint estan representats per persones que un dia s'ocupen d'un tema, el dia següent d'un altre tema i tenen menys coneixements tècnics, per tant, al final menys capacitat d'influència, o que simplement n'hi ha menys. És evident que Puntueus, o la meva empresa Core, no pot dedicar 5 persones a un tema a temps ple, però en canvi VeriSign, que és el registre del .com i el .net, sí que ho pot fer. Per tant, sense haver d'anar a cap mena de teoria conspiracional, és evident que qualsevol sistema on funcioni per grups de treball molt complexos, i com més complex és, més és així, el problema és que hi ha un viatge cap als interessos més rellevants, per tant, les empreses econòmicament més importants. De fet, les empreses més importants del sector tenen interès en que existeixi ICANN, perquè és millor estar davant d'ICANN, on tenen un rol més important, que davant dels governs individuals, on vés a saber tu quina administració hi haurà, o què és el que voldran i quin serà el meu pes, i quants n'hi ha. A l'altre extrem, també he de dir que, malauradament, els representants dels usuaris molt sovint tenen interès en que el procés existeixi, però no en la solució. Vull dir que hi ha molta gent que va a ICANN, que a ICANN li paga el viatge, que quan tornen al seu país són representants i tenen un rol a jugar, com a ser els representants a ICANN, però el que s'està discutint concretament els és igual. I, per tant, com més duri, millor. I, per tant, hi ha, com diria jo ara, la ineficàcia s'ha construït en el sistema. Però és important participar-hi, perquè es discuteixen, insisteixo, hi ha coses, hi ha aspectes, no es pot parlar de la propietat intel·lectual en general, però hi ha aspectes d'això i aspectes del dret de marques que aquí s'han de tractar. Hi ha temes lingüístics, d'acord? Escolta, internet el van dissenyar bàsicament enginyers anglosaxons. Per tant, en els noms de domini només es podien utilitzar els caràcters anglesos, no caràcters especials com els accents, la ñ, la L geminada, la C trencada, i no parlem ja de caràcters japonesos, xinesos, hindús, àrabs i de totes les altres llengües que pugueu imaginar. D'acord? De tots els sistemes d'escriptura que podeu imaginar. Bé, doncs, en un moment determinat, algú ha de posar pressió perquè això es pugui resoldre. I ha de ser gent que vinguin d'aquest món. Si no vas a defensar el teu cas, no tens veu. Sense representació no hi ha veu, sense representació i veu no hi ha solucions. I, per tant, insisteixo, casos que he posat, protecció de dades, propietat intel·lectual, diversitat cultural i lingüística, i molts altres temes que no són directament dominis, cal tenir una representació per tenir una veu i perquè sàpiguen què hi és. Així, per exemple, he de dir, per exemple, que, no sé, bascos, a ICANN només es veu gent del Puntueus. No hi ha ningú més, en cap altre àmbit. De catalans són més pesats, ens agrada més viatjar, sembla ser. A mi ja no, però en general deu ser això. I per tant ens tens uns quants més. Però al final no és que hi siguis perquè han de tractar el teu tema. És que hi has de ser per saber de quins temes es tracta i per poder moltes vegades donar inclús visions legals, culturals, de perspectiva, de gènere, d'interessos socioeconòmics molt diferents, perquè si no l'assumpció és que el món funciona com funciona, la diversitat cultural natural d'internet i d'ICANN és de la gent que mana, per tant la diversitat cultural real va de Harvard fins a Stanford, d'acord? Saltant-se al mig oest completament, d'acord? És a dir, Harvard, Texas, Califòrnia, i això és el món. I no és mala fe, és el que coneixen la gent que tenen més influència. I això no ho dic des del punt de vista nacional, és del punt de vista cultural, legal, social, econòmic, també lingüístic, té les seves... Voy acabando. Em queden 2 diapositives, crec. La primera és coses que es poden fer. Per posar un exemple, això li he de ser una foto de fa 11 anys, de finals de juny del 2014, on la meva empresa porta els serveis tècnics del Puntueus i va ser quan el primer Puntueus va sortir a la llum. D'acord? Ha de ser Berria.eus, s'hauria de veure, no sé si es veu, jo no ho veig,
Hauria de sortir jo una miqueta més jove, i a més hi veia més a aquella època, i altres persones de la meva empresa, i vam enviar un e-mail a Iratges Nola, estava aquí i dic, ei, sí que funciona, aquí tens la foto, ja hi ha el primer domini dels pioners, després al setembre es va obrir pel públic. El que vull dir és important el .eu, segurament per vosaltres sí, segurament per un xinès mitjà no, canvia el món no, però el que estic segur és que, per exemple, el .eu, amb un model multilateral com la Unió Internacional de Telecomunicacions, o un model bilateral en què el president del govern espanyol hagués de discutir amb el president dels Estats Units sobre internet, això no existiria. I és un exemple, us puc citar moltes altres coses que no haurien passat si aquest model imperfecte no existís. El model aquest imperfecte, com he dit, té el problema que l'eficàcia no està al centre, està a la representació, i això té una tensió. Com més representatiu és, hi ha una broma. A ICANN, la majoria de grups de treball comencen amb un representant dels usuaris, que és la primera vegada que diu, un moment, abans de discutir d'això, hauríem de discutir de què és internet. El quedes mirant, home, ara potser ja no. Donem això per sabut i comencem per una altra banda, perquè no acabarem mai ni amb 2 ni amb 10 anys. El que estem resolent, que potser el que estem resolent és si Quebec amb accent o Quebec sense accent poden coexistir perquè són massa similars o és el mateix o no. D'acord? Per tant, no comencem a discutir perquè és internet. Hi ha un problema també d'inflació absoluta d'ICANN. És a dir, si John Postelo feia el sol amb $500.000 l'any per les màquines, el pressupost actual d'ICANN supera els $150 milions, les reserves superen els 450 milions i hi ha més de 400 treballadors. Què vol dir? Que cada vegada que vols fer una cosa has de parlar amb tantíssima gent que trigues 9 mesos només en presentar quin és el problema. D'acord? És a dir, hi ha un problema que això sí que ens ha servit a internet, ICANN, vull dir, per veure que és ràpid que creix una burocràcia. I la resposta és rapidíssim. Sobretot, si pots posar-hi diners, creix de forma gairebé espontània, sense que tu esperis. Però, com deia al final, tots aquests problemes de tensió amb l'eficàcia, del problema de manca de real representació. És a dir, tenim bons representants dels usuaris, però els usuaris en general el que volen és que tot funcioni, però no involucrar-se, i per tant de manca real encara que n'hi hagi més que en molts altres fòrums, però hi ha encara un desbalanç de la representació de la gent que es veu afectada per això, per raons, diguem-ne, tècniques, de temps, de recursos materials. Malgrat això, ICANN es mou, pot prendre decisions, no insisteix sobre intel·ligència artificial com Trump sembla pensar-se, i si Trump es pensa això i no li agrada, pot ser que ICANN desapareixi d'aquí 2 setmanes, perquè ja sabeu com actua aquest senyor, i la seu segueix estant a Los Angeles, per sort, tenim moltes oficines fora, però es mou, d'acord? I com es mou, ha d'existir i hauria de ser-hi presents. Moltíssimes gràcies per la vostra paciència. M'han dit que pregunti si hi ha preguntes. El problema és que no tinc els auriculars de traducció. Normalment no hi ha preguntes perquè sóc claríssim i exhaustiu. Per tant, m'estranyaria molt que ningú tingués cap pregunta, però si algú té prou valentia, pot intentar-ho. On deixo això? Bueno, aurrera jarraituko du orduan, ez badago galderarik. Bueno, Amadeuren hitzaldiaren ondoren, edo horni esker, ez? ICANN erakundea pixka bat hobeto ezagutu dugu. Hurrengo hizlariari esker, Euskaldunon ahotsa erakunde horretan nola ordezkatzen den ezagutuko dugu. Josu Gualiñok emango dizkigu horren argibideak. Informatikan lizentziatua da, EHUn, eta proiektuen zuzendaritzako masterra du Mondragon Unibertsitatean. Gaur egun .eus fundazioko zuzendaria da, eta besteak beste .eus domeinuaren kudeaketa arduratzen da. 2014tik domeinu izenen industrian murgilduta dago eta ICANNeko gobernantzan ere parte hartzen du. Bere ibilbide profesionala euskara ingurune digitalean sustatzera bideratu du. Proiektu teknologiko eta berritzaileen bidez. Aurretik, Elujar Fundazioko proiektu eta berrikuntza zuzendaria izan zen eta Eleka ingeniaritza linguistikoko sortzailea. Ja, mentxe daukagu. Nahi dezunean. Bale, mila esker. Bueno, egunon guztioi, uste tarteri txarrena tokatu zaidala, ze aurrekoen atzapen guztia janberko ditut, baina, bueno, saiatuko naiz, eta ni ere arriskutsua naiz.
batzuk badakizuen nik ere badudala fama. Saiatuko naiz, pixka bat gaur Amadeuk bereziki esan duena, aikanen inguruan, interneten gobernantzan inguruan, pixka bat saiatuko naiz lurrera ekartzen. Ez dakit lortuko dudan, saiatuko naiz Euskal Herrian, edo guk behintzat puntuesetik ze paper jokatzen dugun adierazten, ze aukera ditugun adierazten, eta etxeko lan batzuk jartzen ere saiatuko naiz. Baina, hasi baino lehen, igual, Eusebiokin hasiko gea. Zakit honek nola funtzionatzen duen? Bai? Maneix... Kaixo merkatari, eus naiz, Eusebio. Interneteko .eus domeinuko zure laguntzailea naiz. Eta bi berri ondi... Kaixo merkatari, eus naiz, Eusebio. Interneteko .eus domeinuko zure laguntzailea naiz. Eta bi berri onditut zuretzat. Bat, tokiko denda bat baduzu, azaroan 9 euroan eskuratu dezakezu domeinua. Eta beste arlo batean lan egiten baduzu baita ere. Bi, domeinua erregistratzeko laguntza nahi baduzu, hitzordua eskatu dezakezu nirekin. Gehiago jakiteko, eusebio.eus. Bueno, bideo honek hemen bi helburu ditu. Bat, Eli, barkatu, publizitatea. Publiko hona neukan hemen publizitate pixkat egiteko. Eta bigarrena, ulertzeko guk zer egiten dugun, nik usten dut Eusebiok azaldu duen hori dela normalean jendeak .eusengan ikusten duena, eta hori da gure jardunaren uneko 80 esan dezagun, hau da gu .eus sustatu, erabiltzailei lagundu, marketingean zabaldu, hortaz jarduten dugu, baina horrez gain, Amadeuk azalduen moduan badaukagu beste paper bat, eta da, injustu, aikanen, internet regulatzen diren erakunde horietan, eremu horietan aritzen gara, eta aritzen gara bi arrazoi nagusikatik. Bat, azkenean gure regulazioa ere hor egiten delako, eta jakin behar dugulako zer gertatzen den, eta bestetik baita ere, gure komunitatearen ikuspegi hori ere bertara eramateko, ez? Azkenean, Amadeuk ondo azaldu duen moduan, interneteko gobernautza horretan modu zabal bat dago, eta guk badaukagu aukera guk gure ahotsa eramateko eta gure ikuspegia emateko. Azkenean, ulertzeko ere .eus domeinuaren prozesua, horrelako egitura batean oinarritzen delako. Guk .eus bezala erregistra gara, eta hemen botako ditut kontzeptu batzuk. Jungo naiz, egia esan da, prentsatzen egintzen prestatu den bitartean, pixka malabarrak egitea torri naizela. Ni bolak botatzen jungo naiz, eta berairean mantentzen diren, baina gu erregistro bat gara, gu domeinuaren erregistroa gara, eta berez, Eusebiok esan duen guztia ez genuke egin beharko. Guk ez genuke domeinua promozionatu beharko, guk ez genuke hitzordurik eman beharko jendeari arreta emateko, ze hori egin behar dutenak horbeian ikusten ditu soinek dira, registradoreak dira. Registradoreak dira .eus domeinua edo .com domeinua edo dozein domeinu merkaturatzen dutenak, beraie dira domeinua saltzen dutenak. Guk domeinua administratzen dugu, kudeatu egiten dugu, baina noski, Euskal Herrian ez dago registradorerik. Hori ja bada, gobernantzaren eskema honetan daukagun utxune bat, hasteko. Euskal Herrian domeinu bat erregistratu nahi badugu, kanpora joan behar gara, edo reseller batera joan behar gara. Gu gara goiko irudi horretan daun registrantea, domeinu bat nahi dugu, webgune bat nahi dugu, eta iametxaren ganagoaz, reseller bat delako, eta berak egingo digulako webgunea. Edo domeinu nahi badugu, registradore baten gana joan gaitezke zuzenean baita ere, baina orduan ja kanpoko erakunde batera goaz. Beraz, badaukagu hemen lehenengo etxeko lana. Eta hor guztiak regulatzen duena, eta hor dauden elementu guztiak kontrolatzen dituen erakundea aikan da. Aikan da honeko Amadeuk ondo aurkeztu dizue, baina, nik ere pixka beranduago hitzeingo etorretaz. Gaur interneteko gobernantzaz hitz egitera gatoz, interneteko gobernantzaren definizioa ekarri dizuet, garaian 2005an egintzen World Summit for Internet Society, uste dela, izena, hor egintzen horrelako kongresu, megakongresu garrantzitsu bat, eta hor definitu zen interneteko gobernantza
azkenean, bueno, danok ulertzen duen modu batera, ezta? Azkenean interneteko gobernantzan, bueno, konpartentzen dira arauak, erabiketze prozedurak eta programak, eta horiek markatzen dute zein den interneten evoluzioa eta erabilera. Eta honen aplikazioa 3 eragileen gain jartzen du. Gobernuak, sektore pribatua eta gizarte zibila. Amaduk lehen aipatu du, aikanen gobernuak, sektore pribatua eta gizarte zibila daude. Ikusiko dugu gero, baina Euskal Herritikan ez dago ez gobernurik ez gizarte zibilikan, gu gaude. Ez dago beste inor. Bueno, zein dira interneteko gobernantzaren printzipio nagusiak? Gaur interneteko gobernantzari buruz hitz egin behar badegu, ni hau prestatzen gintzela atentzio ditzezean gauza bat, eta Euskara Bilduan gai hauetaz hitz egin dela, behin baino gehiagotan. Hitz egin da internet irekiaz eta unibertsalaz, hitz egin da sarearen neutraltasunaz ere bai, ez da? Parte hartzea nitza, aipatu da gaur, gobernuek, sektore pribatuak, gizarte zibilak, erabakietan parte hartzea, multi-stakeholder model famatu horri. Interneteko gobernantzan, azkenean gobernantza hori ezin da izan, Manuelak aipatu duen bezala, big tech handiek eta gobernu handiek hartutako erabaki unilateralak. Naiz eta gero dano dakigun nola izaten den. Multi-stakeholder eredu hori edo guztion parte hartzeak izan behar du. Gardentasun bat behar du, kontu emate bat behar du. Erabakiak prozesu irekiak izan behar dute. Horregatik esaten nuen, guretzat garrantzitsua dela puntu eus bezala prozesu horietan parte hartzea. Eta noski giza eskubideen errespetua, hori oinarrian. Pixkat marko orokorra jartzeagatikan, eta nik gaur 3 eremutaz hitz egingo eta lorronetan. Amaduk ere esan du, zerrenda hau izan ziteken 300-ekoa. Hainbat eta hainbat erakunde daude, hainbat eta hainbat foro daude interneteko gobernantza eztabaidatzen dana, politikak adosten direna. Bueno, nik honea 3 ekarri ditut, seguruna gertuen ezagutzen ditu dalako eta usten dudalako guretzat aukerak ditugun eremuak direla. Bat aikan da, honezkio ezagutu duzue, beste Internet Governance Forum da, eta 3. ISOC, Internet Society. Pentsatzen dut, horietako batzuk gutxienez ezagutzen dituzuela maila batean edo bestean. Nik usten dut 3etan ez bagaude egon beharko ginatekela maila batean edo bestean. Aikan, Amaduk ja aurkeztun digu, aikan, irabazi asmori gabeko erakunde bada, estatu batuetan kokatutakoan, ez eta erakunde globala izan, eta berardura da kudeatzen justu interneteko DNS sistema guztia, ez da internet gobernatzen duen erakundea, baino bai du interneten gobernantzan funtzio garrantzitsu bat. Bertan ditugulako, esan bezala, bai gobernuak, bai enpresak, bai erabiltzaile partikularrak, eta bar. Bere ardura da interneten funtzionamenduen oinarri teknikoa. Eta 2016an, justu, aldaketa bat egon zan, hor egon zan Aiana Transition izena zuen aldaketa bat, usten zuen justu aikanen kontrola erabiltzaileen esku, multi-stakeholder model horren eskura zabaltzen zuen. Horrek suposatu zen momentu horretan, lehen Manuelak azaldu zuen gobernu desberdinen deserosotasuna. Azkenian, aikan estatu batuek kontrolpean zuen erakunde bazan, maila handi batean, jarraitzen du horrela izaten, multi-stakeholderraz hitz egiten dugun arren, baina momentu horretan ja, kesak eta kezkak sortu ziren. Obama administrazioak egindako urrats bat izan zen, eta begira pixka bat erantzuna. Ia orain. The Internet. America invented it, and it has proven to be an amazing oasis of freedom. Free speech. Each of us able to speak our views online. And free enterprise. Millions of new businesses able to be opened online without any government pre-approval. But all of that could change. Right now, the Obama administration is trying to push through a radical proposal to give away control of the Internet to foreign countries. From the very first days of the Internet, the American government has maintained domain names and ensured equal access to everyone with no censorship whatsoever. Obama wants to give that power away to an international body called ICANN, which would empower countries like Russia and China and Iran. This internet giveaway poses a great threat to our country's freedom and our national security.
Russia and China and Iran don't have a First Amendment. They don't protect free speech, and they actively censor the internet. ICANN could do the same thing, putting foreign countries in charge of what you can say online, prohibiting speech that they disagree with. Foreign governments are already planning to take ICANN and move it overseas so that it not only escapes U.S. law, but in effect turns into a mini United Nations. Unfortunately, Congress hasn't been willing to affirmatively act to prevent this giveaway before the transfer date on September 30th, 2016. That's why I've introduced the Protecting Internet Freedom Act to immediately stop this transfer and protect American sovereignty. Time is running out, and it's going to take the power of the American people and Congress to save the internet. We must keep the internet free. Free of taxes, free of regulation, and free of censorship. America built the internet, and we shouldn't be giving it away to our enemies. Bueno, 2016 pasazan da interneteko hor jarraitzen du. Bideo hau, garai hartan Ted Cruz senadoriak atea zunaik, Trumpen sokako jarraitzaile zuzen bat, bale? Obamak emantzun urrats hori, ICANN zabaldu zen, baina ikusten dezue, beraiei ere deserosotasuna sortzen ziela multi-stakeholder eredu famatu hau. Diapositiba hau ja Amadeuk erakutsi du. ICANN regulatzen da akronimos betetako lantalde multzo handi batez. Eta ez naiz hasiko hori azaltzen, ez duelako merezi, baina honetzat bai da garrantzitsua azaltzea, funtzionamendua bai da pixka dezentralizatua, modu arin batean esategatikan lantaldeetan dago antolatuta, eta lantaldeak interestalden arabera daude funtzionatzen, ezta? Adibidez gu gaude erregistroen lantaldean, osea, Register Stakeholder Group izena duen talde batian, eta bertan gaude .eus, .com, .net edo .cat. Erregistradorek ere bere lantaldeak dituzte, enpresek bere lantaldeak dituzte, erabiltzaileak bere lantaldeak dituzte, gobernuek ere bai. Bueno, pixka bat, hori guztiak gero, gobernantza eredu zabal batian antolatzen da, eta azkenean bertan erabakitzen dira zein izango dian internet regulatuko duten politikak, erabaki teknikoak, zibersegurtasunekoak, eta bar, eta bar. Bueno, azkenean adostasunak iristen dira, eztabaida eternuak daude, ziaro, ez nahi zai ezer interesgarria saltzen, onartzen dizuet, baina bertan egotea garrantzitsua da azkenean, batetik jakiteko zer aldaketa datozen eta bestetik aldaketa horietan eragin ahal izateko, ez? Gu non gaude, eta gu esaten dudanean .eus buruz ari naiz. Eta usartuko naiz esatea Euskal Komunitatea ere bai, ez dut beste Euskaldunik topatu nik inoiz ICANN mitin batian. Ez dakit zuek bere garaia, baina. Gu, ez dakit honek argirik egiten duen, gu gaude Register Stakeholder Group, hau da, registradoreak elkartzen diren tokian, horren barruan domeinu geografiko eta komunitarioek elkartzen diren lantaldean, bi horietan zuzendaritzan gaude, eta nahi tokatu zait azken urtean nominating komite, lehen Amadeuk aipatu duen bezala, pixkat zuzendaritza berri aukeratzen duen lantaldean aritzea ere bai. Nun egon gintezte eta ez gaude, bagaude toki gehiago egon gintezkeana komunitate bezala. GAC, Government Advisory Committee, hor daude estatutako gobernuak. Eusko Jaurlaritza berariaz ezin da egon, edo Euskal Gobernu bat ezin da egon berariaz, baina bai egon daiteke Espainiko gobernuak eramaten duen komitiba horretan, Espainiko gobernuak erabaki dezake izendatu ditzake ordezkariak, eta bat izan liteke, adibidez, gure gobernuko ordezkari bat. Gutxienez jakiteko zer gertatzen den bertan, ezta? Erregistradoren lantaldean ez gaude, zergatik ez daukagulako erregistradorerik. Inor animatzen bada erregistradorea sortzea areto honetan, favorez jarri gurekin harremanetan, bale? ISPek, negozioek, enpresek badute bere foroa, hor ere egon gitezke. Eta Aldartx izeneko lantalde bat, niretzat oso interesgarria, hor erabiltzaileak daude. Erabiltzaileek badute ahotsa. Eta erabiltzaileek dute ahotsa, beste lehen aipatudan foro baten bidez eta beranduago aipatuko dinik, eta ISOC, Internet Society. Bueno, ICANN nik baino beto Amadeuk azaldu denez, eta denbora segituen bukatuzko zeidanez, bigarren foroa, nire ustez interesgarrean, Internet Governance Forum. Hau,
beste eredua da, hau ONUk sortu zuen, ONUk erabaki zuen momentu batean 2005an lehen aipatu dudan horretan, Tuneseko World Summit horretan, behar zela baita ere interneteko politikak eta interneteko gobernantzak eztabaidatzeko foro ireki bat. Hemen ez dira erabakiak hartzen, ez dira legislatzen, baino bai eztabaidatzen dute gobernuek, erabiltzaileek, erabaki teknikoak hartzen duten jendea, eta eztabaida irekiak dira, foro globala da, ONUk sustatutako foro bada, azkena urtero egiten da, eta azkena Noruegan egon da, eta ja 10.000 pertsona egon dira bertan eztabaidatzen. Gobernuak, eta bar, ezta. Bai, gu hor egon gaitezke, eta seguruna Euskal Herritik norbait egon dela foro horretan, entzule edo parte hartzaile, baina horrek urratxok gehiago ere izan dezake. IGF edo Internet Governance Forum modu dezentralizatu batean antolatzen da, foro nazionalak ere badaude, Espainiak baduka bere IGF-ia, baina nahi ezkeneo regionala ere egon daiteke. Hau da, guk izan genezake gure foro Euskal Herriko IGF-a, bertan gure eztabaida propioak izan genitzake gure ikuspegitikan interneteko gobernantzaren inguruan, eta hortik foro globalean parte hartu eztabaida globalagotan. Beraz, bada horretarako aukera bat ere bai. Eta, hirugarren hanka, erabiltzaileak, norbanakoak, edo, bueno, azkenean internet, Ted Cruzek esatezun bezala guztiona da, ezta? AISOk, pentsatzen dut, askok ezagutzen dut zuela, Internet Society aspaldiko erakunde bada, erakunde global bada, interneteko erabiltzaileak biltzen dituena, eta, bueno, babesa ematen dio eta interneteko arkitekturari maila desberdinetan orokorrean. Bere jarduera nagusiak dira, justu, politiketan eragitea, ordezkaritza, aikanen ordezkaritza zabala dauka, trebakuntza programa dazka, eta gero komunitatea ahalduntzeko ikuspegia dauka. Nola egiten du? Berriz ere EGF-ren antzeko sistema dauka eta kapitulo bidez antolatzen da. Hau da, AISOk globala izan arren, Espainiko kapituloa dago, Frantziako kapituloa dago, eta kapitulo horiek parte hartzen dute adidez aikaneko talde horietan. Badute ordezkaritza. Baina horren beste maila batian ere, Katalunian badago AISOk Katalunia bat, eta Aragoien ere badago AISOk Aragoi bat, badaude kapitulo propioak. Euskal Herrian, nahi dakidala bintzat, ez dago horretarako kapitulurik. Bueno, nik pelota botatzen dut ere, lehen esan dut, pelota asko kiretorri horrela botatzeko, eta badago aukera bat hemen ere erabiltzaileen horrelako kapitulo bat izateko. Bueno, horrek nun kokatzen gaitu, lehen esan dudana, interneteko gobernantzan, zema denbora gelitzait? Ez errez. Gobernuak, industriak eta erabiltzaileak kokatzen baditugu, erresa da mapa hori egitea, eta esatea, bakoitzak baditu horretara aukerak, eta ja bukatzeko, esan dudana laburtzen nun diapositiba batean. Ze aukera ditugu interneteko gobernantzan? Gu puntu ez bezala jarraitzen dugu eta jarraituko dugu, dagozkigun ere mutan eta aldugun ere mutan, baina, jakin badaudela beste ate batzuk eta beste bide batzuk gizarte zibiletik, gobernutik, industriatik parte hartzeko eta euskal komunitatean ahotsa eramateko. Hoxe, mila esker. Norbaitek galderaren bat edo baldin badu? Badiro dira, nahiko argi utzi bezala dena. Mila esker. Zuetako askok ezagutuko duzuen arren, jarraian iratzi ez nahola aurkeztuko dizuet. Formazioz ingenieria da informatikan eta doktorea hezkuntzan. .eus domeinua lortzera bidean proiektuaren zuzendaria izan zen eta egun .eus fundazioko patronatu kidea da. Hezkuntzan librezaleko kide eta software librearen eta burujabetza teknologikoaren defendatzaile bezala ere aurkeztu dezakegu. Besteak beste, teknologiak gizartean duen eraginak eta teknologiaren implikazio etiko eta sozialek motibatzen dute iratxe. Bere hitzaldian, hezkuntzaren digitalizazio arduratsuari buruz hitz egingo digu. Nahi dezunean iratxe.
Entzuten da? Bai? Bueno, egunon danoi. Eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik, hasteko, eta bestetik, interneten gobernantzaren markoaren baitan, hezkuntzaren digitalizazioa kokatzeagatik, ez? Ze iduri lezake, Manuela entzunda, Amadeu entzunda, Josu entzunda, behar bada, beste esfera batean mugitzen diren erabakiak eta desorekak eta asimetriak direla interneteko gobernantzak dakarzkigunak, baina horrek lur hartzen du gure egunerokotasunean, lur hartzen du norbanako bezala, ze norbanako bezala gure bizitzaren esparru pertsonal, profesional, erlazionalean digitalizatuak gaude erabat, eta zer esanik ez, komunitate, herri gisa, gure espazio kolektibo guztietan digitalizazioak sekulako eragina dauka, ez? Eta hortaz, hemendik esan den guztiak, interneteko gobernantzaren auzi guztiak, eta horre ematen den botere desoreka guztiak, eragiten du ere, besteak beste, hezkuntza esparruan. Nire berez izenburua hezkuntzaren digitalizazio burujabea zen, baina, azken momentuan erabaki nun arduratsua jarriko nula, ez dakit zergatik, baina azken aldian ardura hitzak iruditzen zait, adjetibo bezala, arduratsua izateak, barne biltzen dituela gauza asko, arduraz jokatzeaz, ardura hartzeaz, eta noski horrek dakar hezkuntzaren digitalizazioaren esparruan burujabetza teknologikoaren auzi osoa. Nolabait, kontakizun bat egingo dut, gainera ez daukagu denbora asko, hasiko naiz datuen gobernantzarekin, da pixka bat esan dudan horrekin, datuen gobernantza hezkuntzaren digitalizazioan nola kokatzen den edo hor nola lur hartzen duen erakutsi nahian, hori izango da 0 puntua edo abia puntua. Ez dut jarri bat puntua, ze bat puntua izango da hezkuntza esparru gisa besterik gabe definitzeko, eta hartaz ez dut digitalizazioa hitz egingo, eta era berean 3 gezi politagoak ziren 4 baino, eta 5 baino ere, ze ondorioak ere ez ditut sartu, eta egia da. Datuen gobernantza lur jetxiko dut hezkuntzaren esparrura, gero hezkuntza esparrua hitz egingo dut digitalizazio hori gabe, ezinbestekoa delako, niretzat marko horren gainean eraikitzea bere eraldaketa digitala, eraldaketa dituko baldin bazaio. Gero, hezkuntzaren digitalizazioak prozesu gisa zer esan nahi duen, zertarako izan beharko luken, zein den bere helburua, nola egin beharko litzateken, eta noski horren ondotik arduraz jokatzeak edo horren gaineko ardura hartzeak nola ezinbestean hezkuntzaren digitalizazio burujabera garamatzan, eta gero 0,4 puntua ondorio batzuk ez dagoena hemen. Datuen gobernantzaz, entzun dugun guztiarekin ez dute zer berria esango banu, mundu digitalean botere, jabetza eta kontrol desoreka handi bat ematen dela esango banu, desoreka bat, asimetria argi bat, eta plataformak, estandareak, sareak kontrolatzen dituztenek daukate, hain zuzen, botere politiko eta ekonomikoa. Hori, berdin gertatzen da hezkuntza esparruan, hezkuntza esparrua ez dago botere ariketa eta botere harreman horietatik kanpo, hezkuntzan erabiltzen ditugun plataforma, tresna, sare, lainoko zerbitzuen hornitzaileek erabakitzen dituzte hein handi batean egungo hezkuntzaren ekosistema digitalaren erabakiak. Eta hortaz, beraiak daukate, esan dezagun, botere ekonomiko eta politikoa zentzu horretan. Ze teknologia ez da neutrala, eta hori ere ez da berria, ze beraz ez dute zer berririk esango. Teknologia neutrala ez delako, datuen gobernantzaren inguruan hartzen ditugun erabakiek eramaten gaituzte edo ereduek estraktibista batera, asimetrikoa dena erabat, edo eta garapen lokalera, ez? Edo eramaten gaitu korporazio globalen eredu horretara, edo eramaten gaitu burujabetza teknologikoaren hortzimugara. Eta berdin hezkuntza esparruan digitalizazioaren eremuan egiten dugun inbertsioa, ez badugu bermatzen inbertsio hori egin duen komunitatera itzuliko dela, joango da enpresa global horietara. Izan balio ekonomiko gisa, edo izan balio sozial gisa, inkluso datuetan irakurrita. Hezkuntzaren digitalizazioak ezinbestean datuen sorkuntza eta horren gobernantza egituratu bat eskatzen du, datu horiek guztiak itzuli daitezke hezkuntza esparrua edota inkluso bere komunitate osoa hobetzeko, edota
erabili daitezke justu egun gertatzen den bezala enpresa global horien balio ekonomiko zein beraien produktuen hobekuntzarako, ez? Hortaz, hemendik autonomia argi bat dago eta ezinbestean arduratik jokatzea eskatzen zaigunez bizitzan, hezkuntzaren digitalizazioaren arloan ere arduratik jokatzea litzateke hain zuzen burujabetza teknologikoaren hortzimuga horretan kokatzea. Zergatik? Zergatik hezkuntza ez delako edozein esparru. Hezkuntza oinarrizko eskubide bat da. Mikrofonoekin arazoen badaukat, ez dakit, handia daukadalako, besterik gabe. Eta orduan ateatzen zaiten. Hezkuntza oinarrizko eskubide bat da, eta oinarrizko eskubide bat den heinean, funtzio sozial argi bat dauka. Era berean, ezin dugu beste alde batera utzi daukan indar eraldatzaia. Ukaezina da, hezkuntzak fenomeno sozial eta politiko bat izaten jarraitzen duela, horregatik daude beste hezkuntza lege, eta horregatik da hain estrategikoa, boterean aldaketak ematen diren bakoitzan. Eta noski, era berean, izaera estrategikoa du, hezkuntza ezin da esperimentazio konstanterako esparru bat izan. Ez digitalizazioan eta ez eremu pedagogikoan ere. Izaera estrategikoa duen heinean, eskatzen du arnaz luzeko hausnarketak egitea, norabidea markatzea eta poliki-poliki bide hori egin eta egokitzea. Eta noski, berdin, hezkuntzaren digitalizazioa zare garenean, hausnarketa horrek beti izan behar du epe luzekoa. Hezkuntza esparru gisa eta oso azkar egingo dut, denbora ez dut asko, gizarte batek aurrera eta atzera egiten du, parametro etiko, moral, balore sozial batzuen arabera, eta denok dakigu hezkuntzak hor sekulako paper garrantzitsua duela, eta hori da azkenean bere funtzio soziala. Eta hortaz, hezkuntza bada baloreetan hezteko tresna politiko bat, eta hori lehenengo puntua da. Denok egongo gara ados, suposatzen dut, hezkuntza dela, inklusibitatea, aniztasuna, bizikidetza, parte hartze demokratikoa, elkartasuna, genero berdintasuna, ingurumenaren zaintza, euskaltzaletasuna gure komunitatean, edota beste ez dakizan bat balore transmititzeko tresna bat dela esaten dudanean. Era berean, hezkuntzaren funtzio sozialaren beste gako garrantzitsuetako bat, aukera berdintasuna bermatzea da. Hezkuntza sistema ekitatiboa denean, gizartean dauden desberdintasun sozialak lausotzeko gait da. Eta hor neurtzen da, hain zuzen, hezkuntza sistemaren kalitatea. Eta azterketa hori pasako bagenu, ikusiko genuko ze puntuteraino hezkuntzak ez duen lortzen ere desberdintasun horiek lausotzea. Eta horregatik, edozein dela ere eskolaratutako pertsona horren jatorri kulturala, klase soziala, hizkuntza, gaitasunak, erritmoak, motivazioak, interesak edo dena delakoak, hezkuntzak bermatu behar du bere aukera berdintasuna. Eta gero, oinarrizko eskubide bat da, aurren eskubidei buruzko hitzarmenean bildua dagoena 89tik, hitzarmen hori indarrean dago eta egiten zaizkio nolabait iruzkinak, mundua aurrera doan heinean, edo gizartea eguneratzen di joan heinean, hitzarmen hori ere eguneratzen joan dadin. 2021 egin zen ingurune digitalari referentzia egiten zaion iruzkin orokorra, non hitz egiten den datuen gobernantzaz eta non hitz egiten den hezkuntzaren ardura dela algoritmoen eragina minimizatzea gure haur gazte eta nerabeengan. Eta beraien etorkizuneko bizitzetan. Esparrua hori izan da, zer da hezkuntza digitalizatzea? Hezkuntza digitalizatzea ez da enpresa bat digitalizatzea. Enpresa bat digitalizatzen dugunean, enpresak estrategia bat dauka, eta eraldaketa digitalerako prozesuak erantzun behar dio, edo lerrokatuta egon behar du estrategia horrekin. Lagundu behar du norabide horretan, eta bestela ez du zentzurik izango egiten den inbertsioak. Berdin, hezkuntzaren digitalizazioarekin, hezkuntzak funtzio sozial bat balin badu, ezinbestean digitalizazio prozesuak funtzio sozial hori indartu behar du. Hasteko eta behin horrekin lerrokatuta egon behar du, eta gainera indartu egin beharko luke. Inungo momentuan ezin du digitalizazio prozesu batek hezkuntzaren funtzio sozialaren aurka joan. Hortaz, lehen ere, bi norabide argi ikusi ditugun momentuan, oso ondo pentsatu behar da zer, nola, noiz, eta zein tresnekin digitalizatuko dugun funtzio sozial hori indartua ikusi dadin. Gai polemikoa da, bakizue, hezkuntzaren digitalizazioa dago azken urteetan, behin da berriz edabideetan,
Frantzia, Dinamarka, Holanda, Suediako kasua izan zen horrelako edabidetan keston titular pomposoak atera zituna, ez? UNESCO gutxi asko beti dago marko berri bat ateratzen, azkenengoa adimen artifizialaren gainekoa, hitz egin dugu ere smartphoneak eskolan behar diren, ez diren, zer egin protokolo hauekin. Ez da gai erraza, delikatua da, eta, iritzi asko daude honen inguruan. Nire ustez hezkuntza digitalizatu behar da, eta digitalizatu behar da helburu bakar batekin, eta da ahalduntze digitala bermatuko badu. Ahalduntze digitala ez da gaitze digitala. Ahalduntze digitala gainera bere kontzeptu gisa oso modu razean edo airosoan erabiltzen da, ez? Ahalduntzeaz, emakumeen ahalduntzeaz hitz egiten dugunean, boteretzeaz hitz egiten dugu, baina ahalduntze digitala berez ez dugu boteretzearekin lotzen, baina eske hala izan beharko luke. Bizi dugun mundu honetan, pertsona orok eduki beharko luke bere bizitza edo bere espazio digitalaren kontrol osoa, beren datuen jabetza eta datuien buru jabetza, alegia erabaki alizatea zer egin, baina hortarako jakin behar du zein diren aukerak, zertarako, zer gertatuko litzateken hau edo bestea egingo banu, ez? Orduan, ahalduntze digitalaren prozesu bat eman behar da eskolan zehar eta hori izango litzateke emaitza. Hori noski, esan dudan bezala, gaitasun digitalak garatzetik haratago doa, erabiltzaia boteretzetik dator, eta hortraz, erabiltzen ditugun tresnekiko boterea eta ahalmena gurea behar luke izan, eta datuen jabetza eta buru jabetza gauzatzea eskatzen du. Hori noski, hezkuntzaren ikuspegi pedagogikotik integratu behar da ez edozein modutan. Hau bi lekutatik irakurri daiteke. Batetik dago digitalizazioaren intentsitatea, ez? Eta, uste dut ja azken hilabete urteotan nahiko argi gelditzen ari dela digitalizazio goiztiar batek eta digitalizazio intentso batek batetik osasunean dakartzan arazoak, bestetik pedagogikoki ez dakarrela inongo onurarik, alegia, onura errealik ez dagoela, eta normalean kalte baldin eta segun ze momentutan egiten dugun. Zientzilariek diote, 2 urteko umeek ez dutela hitz egin behar duten bezala, 9-10 urtekoek ez dutela irakurtzen eta idazten behar luketen bezala, eta 17-18 urtekoek ez daukatela gaitasunik testu batetik informazio garrantzitsua ateratzeko, eta hori, unibertsitateko lehenengo mailako ikasleen irakasle bezala, oso namaria da azken urteotan. Eta batetik dago intentsitatea, eta bestetik dago, benetan, integratzen ote ditugun teknologia horiek ahalduntze hori eman dadin, ez? Azkenean, badira gero eta ahots gehiago defendatzen dutenak aspaldiko informatika irakasgaia eman behar dugula, ez dela inbeste Google Workspace erabiltzea, Google berak esaten duen bezala lan mundurako prestatzeko. Hezkuntzaren helburua ez du izan behar gure haur, nerabe eta gazteak prestatzea lan munduan erabiliko dituzten tresnetarako. Prestatu behar ditu mundu digitalean bizitzeko. Gero erabiliko dituzte tresnak. Hortaz, azkenean egiten ari garena da lan mundurako tresnak erabiltzen, gaitzea ere hori ere ez denean, baina inongo momentuan ez dugu azaltzen mundu digitala zer den, nola funtzionatzen duen, algoritmo zer eragin duten, pribatutasuna nola zaintzen den, ingurumena nola zaintzen den edo nola ez. Ez zaio horrelako markorik eskaintzen, ez? Markorik berez ez dago, publizitate pixkat egingo dut, nire ez den arren, baina egia da azken egun asteotan Altxaburuak eta Izarkomek argiarekin elkarlanean atera dutela txosten bat, doitu izena duena eta hor ematen dira horrelako gidalerro batzuk. Badakit ere ikastolen elkartea lanean ari dela hain zuzen intentsitatea jetxi eta mundu digitalerako prestatzeko moduko integrazio pedagogikoan oinarritutako marko bat egiteko. Eta hortaz, urte asko pasa dira eta oso googleizatuak gauden momentu batean ematen ari da, baina hasieran esan dudan bezala izaera estrategikoko erabakiak dira, eta hortaz noizbait hartu behar da erabakia, noizbait iparra jarri behar da, eta noizbait hasi behar da bidea egiten, eta inoiz ez da berandu izango. Eta aurren eskubide digitalei dagokinean, noski, hezkuntzaren digitalizazioa ezin da egin ez badira aurren digitalak errespetatuko. Hasi pribatutasunetik, bere datuen gobernantza egituraturaino. Eta hortaz, hezkuntza esparru gisa definituta eta hezkuntzaren digitalizazioaren helburuak eta baldintzak edo egiteko moduak zein izan behar duten argituta, hortik dator hezkuntzaren digitalizazio arduratsu bat ezinbestean burujabea izan behar duela argitzea. Eta erabiliko ditut justu puntu berdinak,
azkenean, hor dagoelako burujabetzaren ezinbestekotasunaren markoa. Balore sozialetan esteko baldin bada hezkuntza, ezin ditugu tresna batzuk erabili balore sozialak bere baitan biltzen ez dituztenak. Alegia, ezin ditugu teknologia batzuk erabili ardura soziala bere egiten ez dutenak. Alegia, jakintzaren partekatzea, ez naiz hasiko hemen software librea zer den esate, baina software libreak, ze uste dut, iazko eta aurreko edizioetan eta ere azaldu dela, baina software libreak, edo mundu digitalean hitz egiten dugunean burujabetza digitalaz, ari gara hardware irekiaz, baina gehienean ari gara software libreaz hizketan, software librea baditu lau askatasun, eta lau askatasun horiek bermatzen dute jakintzaren partekatzea, alegia, aplikazio horien, programa horien atzean dagoen kodea ikusi alizatea, partekatu alizatea eta inoiz esastea utxetik, eta hori da zientziak berak balio bezala duena, ez? Zergatik egiten du gizateriak aurrera zientziak ez balitu partekatuko bere aurrerapenak, gizateriak ez luke nolabait aurrera egingo, ez? Zesanik ez eleaniztasunaren sustapenarekin, ez? Gurea bezalako hizkuntza minorizatu eta zapaldu baten komunitatean, software librearen aldeko apustua ez egin eta hezkuntza digitalizatzea gure esku eta euskaratzea gure esku ez dagoen tresnekin, da zentzugabakeria bat. Ingurumenaren zaintzatik, azkenean tresna batzuk datoz zaharkitze programatuarekin, eta lehen hasieran Elik aipatu duen bezala, hezkuntza digitalizatzeak modu burujabe batean dakar ekonomia lokalaren indartze bat, dakar jakintza teknologiko lokalaren indartze bat, eta lehen aipatu dudan bezala, horrela egingo bagenu egiten dugun digitalizazioan egiten dugun inbertsioaren itzultze bat, inbertsioa egin duen komunitate eta esparrura. Zer digitalizazioak beti eskatzen du inbertsioa, da eskatzen du beti inbertsio altu bat, edozein norabidetan egiten dena. Kontua da, eredu estraktibistan egiten duzun inbertsio hori zugana inoiz ez itzultzeko, edo egiten duzun inbertsio hori gero zugana itzuli dadin. Aukera berdintasunaren kontuan digitalizatuko bada hezkuntza, ezin dugu emantzat jo batetik etxe guztietan azpiegitura digital nahikoa egongo denik, etxera zerbait eraman baten baldin badugu digitalki egiteko, alegia oso kontu zibili behar da aukera berdintasuna auzitan ez jartzeko, eta hortaz ezin da emantzat jo batetik azpiegitura teknologikoak egongo direnik etxe guztietan, eta bestetik, eta niretzat oso garrantzitsua, ezin dugu emantzat jo digitalki akonpainatuak izango diren etxekoak ditugunik etxe guztietan. Ze hori ere bada beste puntuetako bat, ze etxean gaituak daudenean haur, nerabe edo gazte horri digitalki akonpainatzeko horrek ere desberdintasunak sortzen ditu. Hortaz, ondo zaindu behar da eskola etxea oreka hori gauzak emantzat ez emanez. Eta aurren eskubideen kontua denbora guztien ateratzen zait, ze azkenean aurren eskubidez ari gara, beraien datuez, beraien datuen gobernantzaz eta horren egituraketaz, eta noski hori soilik egin daiteke modu burujabe batean gure datu guztien kontrola eramaten baldin badugu. Eta bestetik, digitalizazioaren helburuei eta baldintzei lotuta, alduntze digitala, boteretze bat eta zitze egiten ari baldin bagara, hori ezin da egin software librearekin ez baldin bada. Ez bada software librea, ez bada lau askatasunetan oinarritua, ezin da erabiltzailearen boteretzerik eman, inongo momentuan. Ez dago beste modurik alduntze hori emateko. Tresna digitalen integrazio pedagogikorako, ulertu beharko genuke ere, nolabait, bueltatuko bagina informatika irakasgaira, eta itzengo badugu teknologiak ingurumenarekin, edo ingurumenaren kaltearekin duen harremanaz, ezin ditugula erabili hori azaltzeko, zaharkitze programatua duten ordenagailuak. Alegia, erabiliko ditugun tresnek koherentzian joan behar dutela kontatu nahi dugun horrekin, baina hori gauza guztietan. Eta azkenik berriro eskubide digitalen kontua, azkenean tresna digitala duitagarri eta demokratikoak ezinbestekoak direla hori guztia bermatu alizateko eta hori dator software librearen eskutik. Hezkuntzaren digitalizazioak hortaz ertz asko ditu. Batetik dago begirada teknikoa, tresna zaizkigu onargarri, ze tresna dira koherenteak transmititu nahi ditugun edo landu nahi ditugun balio horiekin, ze tresna dira koherenteak guk behar dugun datuen gobernantza propio batekin. Hori lotua dago teknologien izaera etikoarekin, hizkuntzen garapenerako ematen dituzten aukerekin, lehen aipatu dudan
ekonomia lokalaren sustapenarekin, digitalizazioaren inbertsioaren itzulpenarekin, begirada zientifikoarekin, jakintzaren partekatzearekin, lotuta dago ingurumenaren zaintzarekin, zaharkitze programatuaren aurka joatearekin, noski erabat lotua dago pedagogikoki integratzearekin, kontu zibiltzarekin digitalizazioaren intentsitatearekin, kontu zibiltzarekin noiz eta zertarako hitz egingo diogun mundu digitalaz. Eta hortaz, pedagogikoa izango bada, koherentea izango bada, eta datuen gobernantzaren ikuspuntutik arduratsua izango baldin bada, izan behar du burujabea, izan behar du etikoa, eta izan behar du bere adierarik zabalenean arduratsua. Eta honekin bukatzen dut nire hitzartzea, baina hau guztia teoriatik praktikara jetsi daitekeela erakusteko, Baionako Etxepare Lizeoko bideo bat erakutsiko dugu, ez? Azkenean badirelako salbuespenak salbuespen, esan daiteke Euskal Herriko hezkuntza sistema ezberdinak kontutan hartu, eta printzipioz egungo sisteman ez dugula ez digitalki ahalduntzen, ez boteretzen, intentsitatea oso altua dela, ez dela pedagogikoki integratzen, eta bizi dugu oraindik egoera hori, baina badaude salbuespen txiki batzuk laguntzen dutenak iparra ikusten posible dela erakusten, eta hori da Baionako Etxepare Institutuaren kasua, eta bideo hori ikusiko dugu. Eskerrik asko. Etxepare Lizeoaren teknologia proiektuak 3 ardatz ditu. Lehena da gure kontrolpen dauden tresna numerikoak erabili behar ditugula. Bigarrena da tresna horiek euskaraz izan behar direla, bai ala bai. Eta hirugarrena da tresna horiek kudeatzen lagunduko gaituzten Euskal Herriko eragileekin lan egin behar dugu. Iruditzen zaigulako ezinbestean mundu numerikoan hitz bat erakutsi behar digula. Haiek jadanik ezagutzen dituzte igual mainstream diren hainbat tresna, eta gure lana dela justu mundu horretan kolore pixkat ekartzea, aniztasuna erakustea, batez ere etikoak eta liberak diren tresnekin, gero helduak izango direnean haien autoak egin ditzaten. Ez badira proiektu batzuk jadanik eginak direnak, adibidez Debian zerbitzari batean lan egiten dugu Lizeoan, bada 10 urte horrela lanean gabiltzala. Bada ere beste lan bat da ordenagailuen berreskurapena, bigarren eskuko ordenagailuak berreskuratzen ditugula eta Debianen ematen ditugula. Momentu honetan ari gara webguna berreraikitzen WordPress tresnaren bitartez. Ari gara baita ere gogoeta bat egiten gure komunikazioa, kanpo komunikazioa beste modu batera egiteko, eta ari gara aztertzen Fedibertsoak eskaintzen dituen hainbat tresnan. Eta epe ertainera lantzen ari garena da Google Drivetik Nextcloudera jauzia ematerena. Euskara erdigunean dagoela Lizeoan argi eta garbi dago. Ipar Euskal Herriko lizeo bakarra gara euskaraz bizi dena, eta beraz ezin dugu onartu euskaraz bizi den lizeo batean euskaraz egiten ez duten teknologiak erabiltzea. Euskaratik egin izan behar dela, mundura irekia egon behar duela, ikasleak menpeko bihurtzen dituen teknologietatik askatua izan behar dela, ikasleak sortu behar ditugula pentsamendu kritikoa dutenak, eta batez ere munduan ikusi nahi dugun aldaketa hori gauzatzeko gai izango diren ikasleak sortuko dituen. Iratxe hemen dago, galderaren bat egin nahi badiozue. Horrela ez bada, mila esker, Iratxe. Orain atsedenaldi bat hartuko dugu, 12etan itzuliko gera. Gogoratu, poltsean daukazute txarteltxo bat, eta txartel hori erakutsi ezkero, hor Baluarte kafeterian, erakutsi eta hor izango duzue kafetxo bat edo infusio bat hartzeko aukera eta baita mokadutxa bat. Eta gogoratu, buelta 12etan itzuliko gara. Honegin!
Yes, I can. Okay. Okay, you don't need to translate. I'm fine. Okay. Thank you. I can see it. I can see it. Okay, very good. Thank you. Beno, atsedenaldi honen ondoren, espero dugu denak indar berrituta etortzea. Bueno, hasiko gera, bigarren zati honekin, eta hasiera emateko Amerikako Estatu Batuetatik online konexioan Kristina Kafarra dugu gurekin. Europako lehia saila zuzendu zuen 20 urte baino gehiagoz eta aholkularitza enpresa ekonomiko garrantzitsuetan zuzendaritza lanetan aritu izan da. Azken 2 hamarkadatan Europan gertatu diren monopolio auzue nabarmenetan aditu bezala parte hartu du. Aholkularitza lanak utzi ondoren, lehiaren ikerketarako politiken sarea sortu zuen, politika ekonomikoaren ikerketa zentroan. Eta politikei buruzko eztabaidak antolatzen eta moderatzen ditu bertan. Modu aktiboan lagundu du monopolioaren aurkako eta merkatu digitalen erregularizazioari buruzko eztabaida globalean. Monopolioen aurkako legeak integratzearen eta datuen babesaren alde eginez. Izan ere, uste du, monopolioen aurkako legeek hazkunde ekonomiko orekatuari lagundu diezaioketela. Bestalde, Europako teknologia burujabetza helburu duen Eurostat mugimenduaren sortzaileetako bat da. Hain zuzen ere, bere hitzaldian Eurostat proiektuari buruz hitz egingo digu. Mila esker, Kristina gaurkoan gurekin izateagatik. Mila esker, Kristina. Bueno, badakigu Estatu Batuetan goizeko... Thank you. Thank you. Can you hear me? Badakigu Estatu Batuetan goizeko 6ak inguru edo izango direla, orduan goiz jeki arazi dugula. Nahi dezunean, Kristina, hasi zaitezke zure hitzaldiarekin. Can you hear me fine? Okay, very good. Thank you so much for the introduction, and thank you for having me. I'm delighted to be here, albeit not in person. I'm in New York, and this is the ungodly hour of 5 a.m. or more or less, but I'm delighted to get up early and have the opportunity to talk to you all. So the purpose of this discussion or this conversation, and I'd like it to be 2 ways, is really to give you a sense for what is the thinking behind Eurostat, and most importantly, what are we actually doing and why we thought this initiative was pretty fundamental for Europe right now. And perhaps in order to
motivate how we got there, it's useful to give you a brief sense for my own personal journey, because of course this is very bound with my own development in this space. So very briefly, I am an economist who spent a career in antitrust, focusing in particular in the last few years on digital. So I've been involved in all of the big cases that the European Commission, the regulators in Europe, but also the United States, the attorneys general, have actually brought against the major platforms, particularly cases against Google, all of the cases in that kind of cluster, cases against Meta. I've also worked for companies like Amazon and Apple and Microsoft. So I've been very deep in the tent of antitrust and regulation. And my, I think, educated conclusion at this point, after these years, really spending a lot of effort and energy in this space, is that it is all a complete delusion. It is an illusion, an incantation. Everyone fell for the myth that we could check, control, tame the power of large companies, large digital companies, through antitrust and regulation. The news flash in 2025 is that it was delusional, it couldn't happen, it will not happen, and it will not have any impact. We essentially wasted 10 years. These companies are stronger than ever. If you look at their results as communicated just last week, they're printing money. They're doing extremely well. There has been absolutely no impact from the global regulatory and antitrust effort. And I know it because I was on the steps of the Supreme Court in 2019 when the 50 state attorneys general started the march and said, we're going to go after Google. Big moment, because it was a time when Europe had already done some pioneering things, the Android case against Google, the search case, and yet we hadn't really got very far. And so the notion that the United States was going to intervene and really do something about the power, the concentration of the digital platform was very inspirational at the time. And there was a collective belief that maybe we could this time, this would work. Look, the news is it hasn't done anything. There have been cases against Google which have ended the way they have. There is one still pending, but it is very, very clear that all that effort was for nothing. Let's just get it absolutely very clear in our heads. Regulation of digital platform, we left it too late and it doesn't work. And pursuing that line is a complete illusion and a failure. I know that people don't like to hear it. I know that there is a whole body of people working in civil society and think tanks saying, oh, but we need to regulate, we need to apply the law. Wake up and smell the coffee. There is no way we can effectively regulate the behavior of companies which are so big, so powerful, so complicated, they can always throw grit in the machine. And there is nothing literally that we can do to tame their behavior. An analogy I like to give is, you will not know about it, but there is a novel in the English language which is called Gormenghast. It's a trilogy, and I liked it very much. It was written in the 50s, and it is called Gormenghast. Gormenghast is a mythical castle which is somewhere in the mountains, in the clouds, and it has a very eccentric lordship and ladyship and courtship. And there are at the bottom of the castle these peasants. They're known as the wood carvers. And they spend their entire day scratching at the door of the castle and saying, let us in, we want to come in. And so his lordship from time to time goes on the ramparts and says, who are you? Looks down and says, who are you? Oh, okay, you can come in just on the ground floor, don't move the furniture. This is what regulation is about.
My Apple phone is Gormenghast. We can twist ourselves into pretzels and put some more app stores in here. They are the castle. We can put an Epic app store, we can put a Chinese app store, we can do whatever you like. They own the castle, and interoperability with the functionality of the castle is in their hands. And there is nothing, literally nothing, that the hapless regulators who are in the main lawyers, give me strength, they're not even engineers, can do to make it work. So the news flash is this stuff has been a complete waste of time. It cannot disperse power, it cannot work, it will not work, it has done nothing, let's go home. And this even before Mr. Trump came on the scene and said to the digital companies, I have your back, which of course has enabled them to even more turn around to the regulator and say, who are you? Whatever, I'm gonna send you a compliance report, make my day. So all of this effort has not worked, and it won't work. Overlay on that, the real problem that Europe is facing, honestly, at this point, as a European, I don't think it's Google search. I don't think it's Google Ad Tech. I really don't. I think we got really worked up into this kind of quasi-hysteria about the monopolies, the bad monopolies and the platforms and how they control our life. The real problem in Europe is one of economic growth, of economic model, and viability of our continent. This is something which Mario Draghi has put out very, very clearly in his report. He keeps crying from the rooftops, do something, because the reality of Europe, in a macro sense, is that our economic model is faltering. It's not easily viable going forward. We rely on a car sector which is declining, which is under major threat. We are under threat from the two big blocs, America and China, and we don't seem to have the ability to resist coercion and pressure. And the implications of that are really quite existential for us as a continent. Because there are critical sectors, from defense to, of course, manufacturing, to deep tech, but also to tech generally, that are what we need to power up, to preserve, or to restate, reverse our decline on the global scene. Is the European predicament at this point depending on Apple's position or on Google's search? Not a bit. So when one thinks about priorities for Europe, honestly, until 2022, we could have said, oh, you know, these platforms are really, really terrible and we need to somehow tame them. We have a different, very serious problem staring at us in the face, which is indeed, as I said, the viability of our entire economic model. Technology, and here I get to Eurostack, is a foundational component of that, because technology is general purpose. It is going in every sector of the economy. If the productivity growth in Europe and America has decoupled to the extent that it has, the Draghi analysis very clearly shows that this depends on a very different level of adoption of technology in Europe. So really, this isn't a joke. This isn't about taming Google search. Who cares about Google search? Who cares about Google Ad Tech at this point in 2025 in Europe? It's completely beside the point. The real existential challenge that we have as Europeans is how do we build a digital sector that is worthwhile and robust and stop being a digital colony, because that is what we are. While Europe retreated in some way, in a sense of false security, America rolled. America did it fantastically effectively. Is it their fault? Exactly. Is it their fault that Amazon developed a fantastically efficient logistical system across Europe and I get my stuff tomorrow morning? Is it their fault? Well, I would
dare to suggest that maybe it's on us. Where were we? Yes, we know what the problems of Europe are. Fragmentation, blah, blah. We have the barriers across the various countries. It's not a unified continent. We don't have a single market. We don't have a capital union. We don't have the ability to channel VC money into. All of this is true. But I also submit that Europe has been infantilized in the last decade. And industry has retreated into a ball instead of proudly and courageously pushing. So if you look at the history of tech, Europe was a pioneer. It was a trailblazer 20 years ago. There is no sector, from chips to others. We used to account for 50% of the chip supply in the world. How did we absolutely retreat into less than 10? Is it because it's their fault? Yes, of course. They're also egregiously doing something that is at times anti-competitive, for sure. Because the cloud dominance is also cemented by companies that do something which is locking in and creating switching costs. All of that is true, but our regulators are incapable of doing anything about it. How many antitrust and regulatory investigations are there in cloud today in Europe? Half a dozen? Have they done anything? Zero, zilch, nothing. They won't, because in the end, even if they were to say, oh, that was a bit naughty, it was a bit naughty that you created egress fees and you're switching costs, the companies are saying, okay, I will appeal. See you next year. See you in 5 years. In the meantime, I don't have to change anything. So the only practical thing that Europe can do is actually do its own thing. Because there is no way that we can put them in a box and control them. We have failed to do that when it was time in 2007 or 8. It could have been still possible for the world to do something about these platforms. We are into companies with company valuation of trillion, 5 trillion. I mean, these are bigger than the GDP of Germany. And we are still here thinking we can control them. The only feasible path for Europe is to stop the current position of being small and pathetic. When I talk to businesses, there are 3 things that come up which drive me frankly crazy. European businesses, some will say 3 things. The Americans are so successful because they're very good. Okay. Also, they're very good, and so what? We roll into a ball and do nothing. Second argument, well, they are so good that the customers don't like our products. Well, if the customer doesn't like your product, maybe it is because your product sucks and you really should do better. Okay, how about that? Of course, there are switching costs, but customers are not have agency. They can choose what's available and what's good for them. Third thing, which absolutely drives me crazy, the European Commission should do X. What in the name of God can the European Commission do? Yes, they can spray money around helicopter style. So these kind of organizations like IPSE Cloud can create a lovely meeting in Barcelona or in Lake Como, take selfies and put them on LinkedIn. This is what the European money many times goes to. How in the world are we thinking that a bureaucracy which has got no business experience and lives in a tower in Brussels made of lawyers is going to map out the tech industry for Europe? What exactly are we hoping to happen? The European Commission should do X. But I mean, who says that in the United States? No one says, oh, the government should do X. They just do. They just build. They just go out there. So Eurostat is fundamentally a way of saying, wake up. There are incredible capabilities and talent in Europe, and I see it every day when I go around and talk to people. Europe is amazing. There is incredible
talent in software, in hardware, in engineering, in all of this. And yet there is a complete lack of confidence that we can somehow create an industry. And this is existential. If we don't research and revert the decline in cloud, the current share of cloud, which is supplied by European in the demand, is going below 10%. How is it possible? How is it possible that I speak to the European Commission on Microsoft Teams? I speak to governments on Microsoft Teams. They use AWS for their load. This is a scandal. And you know what the reality is? The reality is that when you think about procurement rules, in America, the rule, of course, is buy American. In China, you don't even need to mention, but even in Korea, in Japan, buy Korean, buy Japan. You know what the default procurement rule for the public sector is in Europe? Buy from everywhere. Because we are fair. We are fair and we don't discriminate. Now, that might have made sense when you wanted the Germans to not just buy from Germany and the French not just buy from France. I get that. But the implication of it is that if we are trying, as we are struggling today, to introduce buy European rules in public procurement, the Americans are saying, you're discriminating against us. That's against your own law. We are going to sue you because this is against your rules. You're discriminating against us. This surreal, paradoxical situation in which we are is that Europe has created a rule in which is being turned against us. And we are being told we cannot favor European suppliers. And I'm not talking about autarky or protectionism and ripping off American supplies. I'm just saying, can we just have 20%, please? Instead of 10, can we have 20, 30%, maybe a share of the pie? But that's considered discrimination. And we're having big fights to just introduce this kind of rules in the public sector. So look, I'll conclude because of course monologues are only fun up to a point, but I'm happy to take questions and discuss further. This is an emergency. Europe is being pushed in the position of a digital vassal. And it is not that I care for airy-fairy reasons, forgive me and you'll hate this, like our values and our democracy. I don't care. When you speak to Americans, they think you Europeans are so full of it because you think you're the only ones who have values? What are you talking about? What gives you the right of being so full of yourself? No, of course Americans have value. Never mind where President Trump goes, but of course Americans value democracy and all that. You know, you talk to people in this town, in this city, that's no different. But we should not be doing this for these squirrely things like our values, our democracy, we're better, we are bringing forward values of ethics and democracy that, you know, we, the superior Europeans, can actually pursue. Forget it. That's a waste of time. No one in the real world cares. Politicians don't care. The only thing that moves the dial if is industry moves, because industry has money and money moves the world. If we're sitting here saying, oh, how are we going to ensure that European suppliers do not adopt the bad business model of the Americans? Are you serious? The European suppliers are this big. We don't have a monopoly problem in Europe. They're tiny. They have a problem of survival. Adopting the business model of the big tech platforms is insanely silly. We should just focus on, can we please strengthen European supply through procurement, by shifting demand, by pushing companies to actually produce something people want to buy. Because, you know, I can't turn around to a company and say, buy European, and they say, but you don't have it. You don't have the functionalities that I need. I'm buying AWS because that's what offers me the functionality. No, European industry needs to get together and create products, bundles, portfolio that people want to buy, and then stop relying on the European Commission as our savior.
because yes, okay, but who are they to make this kind of mapping? If you know what they operate, how they operate, they're very well-meaning people, they're lawyers, okay? So I'm holding my breath. So I think there is a sense of urgency. People need to really wake up to the fact that Europe is in danger. We are not going to get anywhere continuing to talk about our democracy and our values. We need to build industry, industrial muscle. This is an industrial strategy project. Unless we succeed in creating more European assets on everything from chips to AI, we are sunk. And this is the final thought I'd like to leave you with. Thank you. I can't hear anyone in the room, but I suppose if there's anything else, you will, you will tell me. Kristinarentzat, aukera aprobetxatu. Bueno, bai, badago galdera bat. Amadeu. Can you read it out? Ba. Okay. Can you hear me, Christina? Yes, I can. Okay. First of all, a personal disclaimer. I'm happy you are in New York, you're not here. I'm a lawyer. My first job was at DG4, DG Competition Policy in European Commission, Brussels, in the 80s. Despite that, I think I still deserve to enjoy life. Now, I was teaching European law until 20 years ago when I stopped because I could not understand that anymore. And now I cannot understand why we're obsessed, as you were saying, about monopolies and not abuse of monopolies in technology, in global network economies. There's a certain logic for certain products to be, you know, a champion that will probably make 10 times more profit than any other possible competitor because the best one will win for a certain period. I think that the answer here is taxation, is not antitrust. Not all monopolies are abusing everything all the time, but there is a problem of taxation that we refuse to address, which is a real problem. Regarding competition, I don't understand, as you say, what the European Commission is doing when, I don't know, taking Apple and saying that, oh, regarding transparency tracking for ads, what they should do is not apply that to, allow all companies to revoke that instead of forcing Apple to apply the same standards they are applying to their customers in the App Store. Because probably the transparency blocking rules are a good thing for the user, and the fact that they are applied in a different way should be that this for everybody and not this for nobody, which is where we are living. Now, regarding what you said about European companies, unfortunately, that's the case, but I think that there's a original sin here. Most companies start, one way or another, relying on grants, help, or any kind of financial, political support from their local authorities. Local being anything in Europe, right? And from that point on, they tend to think locally and to act locally because they have these original sin ties to the help they got from these local authorities. So it's very difficult for them to move to think at the European level because they started most often, you know, with either promises or, you know, buying orders from local authorities that helped them start. And from that point, the point of view is somehow corrupted and they cannot look at, you know, the wider scenario, but they tend to be more locally rooted for that reason. Well, these are all very good points. I agree with you. Taking them in turn, you know, I think we are assisting to the demise of antitrust because there was a moment in the last 5 years where under the Biden administration, there was a very visionary understanding of what antitrust should be. If any one of you is vaguely familiar with the Biden administration regulators, Lina Khan and Jonathan Kanter, there was a philosophy behind it, which I found very moving, very attractive. And for a moment, we all thought this was going to perhaps take hold as a vision of what anti-monopoly should be. And
but again, America is a very different culture, as you know. So in Europe, antitrust is technocratic. In America, if you go back to the original founding of antitrust, and if you ask what is the purpose of it, you go back to the original motivation of antitrust. And the founding fathers said things like, the purpose of antitrust is freedom from all masters. Wow. If you think about it, it's beautiful. I find it very moving. I choke when I say it, because I think this notion of being free from masters, be they the king or the masters of commerce, is incredibly uplifting. But unfortunately, it wasn't to be, in the sense that, Lina Khan and Jonathan Kanter had this great vision. They were in power 3 years, and now we are in a different regime, which has a very different view of the world. That we don't need to indulge on that. That is over. That vision of antitrust as possibly being even something that could emancipate our status as humans by dispersing corporate power is over. This administration doesn't operate in that way. And who knows when the next administration that operates in that way is going to come. In Europe, it's all technocratic. In Brussels, nobody cares about this vision. It's just very boring application of competition law, which goes nowhere. And then you're right, when it comes to companies in Europe being used to subsidy. That's why I talked about infantilization. European industry is infantilized, is kind of getting a milk bottle from the local authorities, from the local government, because we don't have a single market. But what can we do? So the things that I can do, and the things that I'm going to shout from the rooftops, is look, if we continue that way, it's over. The show is over for Europe, because none of these little local companies will survive. They're shrinking. They're struggling. The little cloud companies in Sweden, in these other places, the software companies, they're shrinking. They're being tarmacked over by better, more effective American companies. So the answer cannot be, though, oh, please, Brussels, throw 100 billion at us. Bureaucracies are not good at capital allocation. We should just know that and accept that. So the answer has got to be, industry needs to sort of get itself up by its bootstraps and move. And paradoxically, what I hear from industry is that what they really, really need is demand, not capital. Because if you have demand for your services, you find the money. This is the reality of commerce. So if you are in a position where you can essentially sell your product, you have a commitment from the public sector, from a client, to buy your product, then you can go to funders and they'll fund you. I hear this all the time across Europe. The issue is, do you have demand for the product? And this is where we're working. We are working with procurement. We need procurement to really turn. We have this absolutely maddening situation in which European bureaucrats are telling us, we cannot do by European because, the Americans will sue us under WTO rules because that's discriminatory. Are we serious? Do we think that Americans would do that if it came to themselves? Are we so fearful that we can't take the Americans taking us to court on discrimination and we don't fight when it's existential for our continent? I mean, people need to at some point develop some sort of, put the blue paint on, develop some battle cries, develop some spine, and do what needs to be done. Not just sort of sit there and blame the commission isn't doing enough. Every single posting on LinkedIn that I see on these things is, the commission should be doing X. What are you doing? What are you doing? Huh? This is the question. And unless we get this spirit, we are in a world in which we are delegating agency. And we are squirreling around
The word squirrel is one I use and infuriates people, but what does a squirrel do? Runs around and do nothing and munches a nut. We're squirreling around talking about our values and our democracy while the continent sinks. I mean, where is the energy? Where is the willpower? Where is the determination? We have incredible talent, they go to America. Because if you go to Texas, well, you build a business. I mean, don't let me continue, but it is on us as well. It's not the Commission's fault, the fault of this, the fault of the customer. No, industry needs to just get its act together. And then we can do it, because I think I had to do a debate on Bloomberg a couple of weeks ago in which the proposition that was being put was Europe is too late to compete in the chip wars. Now, this has become a meme. Europe is too late at X. You can replace X with anything. Software, hardware, anything, connectivity, anything. There is a myth that we are too late at everything. But I mean, in chips, we started the industry. We have clusters of incredible capability. We need chips for the car industry. It's very clear, Nexperia, anyone. So we have capabilities in Europe. We just need to invest and make it happen. We have ASML, for crying out loud. So I do not accept, and in fact, I won the debate, that we are in a position where we can only say, the Taiwanese won the market, and now the Americans are throwing billions at chips, we cannot compete. But says who? Are we poor? We are a continent of 450 million people with tons of money. There's tons of money in Germany. Watch them rearm when they realize that defense is really existential. This is a kind of a meme that is around. I want to see Europe getting on its feet. And this isn't through regulation. It isn't through moaning. It isn't through squirreling. It isn't through having meetings and discussions about our values. That's it. Bueno, beste galderarik ez badago, aurrera jarraituko dugu. Mila esker, Kristina. Goiz esnatu arazi zaitugu, eta, egun ona izan dezazula. Opa dizugu. No, it was a joke. It's my pleasure. I'm going for a coffee now, though. Thank you. Eta orain, Estatu Batuetatik Euskal Herrira etorriko gara, eta jardunaldia amaitu arteko Euskal Komunitate Digitala bezala izendatu dugun hitzaldi, gogoeta eta esperientzia tartearekin abiatuko gara. Jarraian, aurten lehen aldiz, Euskara Bilduan zabaldu dugun erakusleioa ataleko bigarren esperientzia erakutsiko dizuegu. Debagoienan 2023an jaiotako Zibergara elkartea aurkeztu nahi dizuegu, teknologia burujabetza sustatzeko helburuarekin sortua. Bertako kideei egin diegu elkarrizketa, euren helburuak eta jarduna hobeto ezagutzeko helburuarekin. Bideoa ikusiko dugu. Bergaran dala 13 urte, 2012an sortutako lagun arte bat hasieran, onja elkarte bat dala 3 urtetatik. Eta lehenengo aitzakisa izan zen, teknologian inguruan hitz egiteko aitzaki bat sortzia. Bai, azkenean, mankomunian interes hori daunkan pertsona batu bildu ginen hor, eta hortik hasi ginen pixkat elkargune hori sortzen, hasieran Mikelek esan da, batez berba itxeko eta pixkat mankomunian jartzeko interes batzuk, eta gero hasi ginen pixkat proiektu desberdin batzuk itxen, edo behintzat, zeo itxeko gogo horrekin. Hor badago nola ditxoko keska bat, berbaitzen garen ziber munduko teknologia honen inguruan,
pixkat herritarra edo norbanakoa bihurtzen dela bakarrik erabiltzaile, ez? Eta horri pixka buelta emun, eta horren inguruan esan dagoa. Berbain, proiektuak etara, divulgazio pixka batin bai, ez? Bai. Batez be, bazkideen gehiena beste elkarte batzu dira. Orduan, saiatu garena da, gizarte ekonomiako elkarte kooperatiba txiki horiei, pixkatxoa laguntzen, erak ahalduntzen eta erak kargu egiten, bai eseren webguneana, oin Nextcloud jarri dugu, eta gero herri bezala, hauko gauza kuriosotxo bat dela Telegrameko agenda bat oso erreza implementatzen. Bai, elkartela dauka izena, ja badoia urte etxo batzuk, kartelak ikusi ala hor bolkatzen ditugu, herrixan daren ekitaldi kulturalen, dana alakuan berri izateko modu bat. Pertsonen parte hartze aldetik zabaltze bat emutia, jende gehiago elkartzeko, eta baitxanik esango nuke igualdeko ben erronka handitzenetariko bat dela emakumeen parte hartzea handitzea, nahiko momentuz nahiko ingurune maskulinoa da. Azkenean euskerana bai da, pixkatxo bat alderdi honetan, teknologia buru jabetzaren alderdi izan bai jende aktibatzeko modu bat, ez? Azkenean, teknologia buru jabetza oso tema teknikoa eta politikoa eta ez da argi ikusten dut dagoen ekarpena, ez? Erronketakoa hori da. Lehen esan dugun bazkide gehiago eta pertsona gehiago bilatzeakin batera, gai honen garrantzia mahai gainean jartzea eta hortarako bide diferenteak topatzea. Esperientzia. Esperientzia zehatz bat ezagutu ondoren, orain gogoetarako denboratxo bat hartzea proposatzen dizuegu. Jarraian datozen gonbidatuen laguntzarekin, euskarazko hizkuntzak, teknologia eta adimen artifizialaren egoera, arrisku eta erronkei buruz pentsatzera animatzen zaituztegu. Euskarazko hizkuntza teknologia propioa posible alda? Igo daitezela holtzara Elisabete Garzia eta Aitor Soroa. Eli Ponbo, Iametzako kudeatzaileak dinamitazatuko du saioa. Bueno, zaio honetan hori, olatzek esan duen bezala, nahiko genuke gogoetarako tartetxo bat hartu, hizkuntza teknologia eta euskerazko adimen artifizialari buruz hitz egiteko. Lehenik eta behin, hemen nire ondoan daudenak aurkeztuko izkizuet, alde batetik Elisabete Garzia, informatika ingenieria da bera, gaur egun Eusko Jaurlaritzako industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun saileko eraldaketa digitaleko zuzendaria. 20 urteko esperientziarekin, enpresen eta sektore ekonomikoan digitalizazioa bultzatzen du teknologiaren prestakuntzaren eta berrikuntzaren bidez. Lehenago Mondragon Unibertsitatean, industriaren benetako beharretara egokitutako prestakuntza programak diseinatu zituen, eta bere ibilbidean zehar lehiakortasuna eta jasangarritasuna hobetzeko ekimen eta ekitaldiak koordinatu ditu. Bere lana ikuspegi praktiko batean oinarritzen da, lankidetzan, entzute aktiboan eta erakundeak eraldaketa prozesuan laguntzean. Bestalde, Aitor Soroa informatikan lizentziatua da bera eta informatikan doktorea 2004 urtetik aurrera. Irakasle agregatua EHUko konputazio zientziak eta adimen artifiziala sailean, 2008 urtetik aurrera, hitz ikerkuntza zentroko kidea, 100 argitalpen baino gehiago, lengoaia naturalen prozesamentuaren arloan, aztertzaile lanetan jarduten da, arloko konferentzia zein aldizkari garrantzitsuenetakotan, eta hainbat batzorde zientifikotako kidea izan da baita ere. Journal of Artificial Intelligence Research aldizkariaren argitalpen kontseiluko kidea da baita ere, Europako, Estatuko eta Eusko Jaurlaritzako hainbat proiektutan ikerlari lanetan aritu da, eta 30 proiektu nazionaletan eta 40 transferentzia egitasmotan parte hartu du. Eta gaur egun EHUko adimen artifizial eta hizkuntza teknologiako
hitz-katedrako zuzendaria da. Uste dut, laburtu detela, baina luzea da, kurrikuluma. Tira, ikuste duzuen bezala, batetik ikerketa eta teknologia munduko ezagutza daukan pertsona bat, Euskal Herrian ibilbidea daukana, eta bestaldetik ikuspegi, administrazio publikoaren ikuspegitik eta politiken ikuspegitik, elik ere hitz egin ahalko digun ikuspegiak bateratu ditugu. Euskara Bilduan ezin hitz egin gabe utzi, Euskara Bilduak hizkuntza eta teknologia batzen dituen neurrian, derrigorra da hizkuntza teknologiei buruz hitz egitea, baina gaur egun hizkuntza teknologiei buruz hitz egiten degunean, itzulpenak, transkribapenak, ahots sintesia, adimen artifiziala eskutik doaz, ezin bata bestea gabe ulertu. Adimen artifizialak gure bizitza inguratzen du, eta hizkuntza zeharlerroa da guzti horretan, bai makinekin interaktuatzeko, ahotsaren bidez, edo bestelako bitartekoen bidez, dokumentazioa eskuratzeko, eta euskerara ekarrita, esan beharko genuke, ezin degula euskera eremu horretatik kanpo utzi, garrantzitsua dela eremu horretan ere euskera presente egotea. Eta gaurko saio honen bidez, galdera bati erantzun nahiko genioke, hau da, euskarazko hizkuntza teknologia eta adimen artifiziala propioa izatea beharrezko alden eta posible alden, ez? Azken finean, hemen egongo zeate perfil desberdina daukazuten jendea, batzuk teknologiari buruzko ezagutza handia edukiko dezute, beste batzuk gutxiago, baina guztiok gaude ohituta sistema handiak erabiltzen, ez? Izan ChatGPT, Gemini Copilot, guzti horiekin euskeraz ere egin dezakegu. Batzutan hobeto, beste batzutan ezain ondo. Gure kasuan, era berean, zorionez esango nukenik, ikerketa zentruen sare oso zabala daukagu. Euskerazko teknologien inguruan lanean ari dena, Eluiar, Bikontek, Hitzentroa, Metzagaina, zu Aitor hemen zaudenez, aipatu gabe ezin dugu utzi Hitzentroaren bidez garatu dezuen latxa, esaterako, euskararentzako hizkuntza eredu librea, baina jendea hain ohitua baldima gaude zerbitzu global horiek erabiltzera, eta euskaraz ere egin badezakegu, zergaiti da garrantzitsua, gure teknologia propioa sortzea eta aurrera pausoak ematea. Eta zer abantaila lortu ditzakegu prozesu horretatik. Eskerrik asko, lehenik eta behin konbidatzeagatik. Hasiko naiz esaten, eredu komertzial handiak euskaraz erabili ahal izateak ez dela gauza txarra ere, inkluso ona da. Baina ezin duguna inola ere da, nik uste dut, euskararen arlo honetako euskararen garapena enpresa handi hauetan esku utzi. Eta oso importantea dela guk ere gure estrategia aukitzea eta gure ikerkuntza eta garapena egitea. Eta arrazoi asko daude horrengatik horretarako. Batzuk esatearren, ez? Batetik, eredu handi hauek, ChatGPT, Gemini eta bar, euskeraz duten kalitateako bermerik ez daukagu. Gure adituek ikusi dute nola GPT-5 eta Clauden azken bertsiok eta antzenez, euskeraz zertxo bat okerrago egiten omen dute aurreko bertsioarekin konparatuta. Eta klar hori, dependentzia teknologikoa daukasunean beti gertatu daiteken zerbait da, enpresek dauzkaten haien estrategiak, haien izango dute bere baliabideak eta erabakiko dute nun gastatu baliabide hori. Eta seguruenik, hizkuntza txikituan prioritate zerrenda horretan nahiko bajo bengo da. Bestalde ere, batzutan euskeraz ondo moldatzen badira ere, euskal kulturaren inguruko gauzak desente okerrago egiten dute. Hori guk ikerketak eta egin ditugu horren inguruan eta ikusten da nola ereduak erabiltzen badira adibidez trivia lantzeko galderak erantzuteko, gaiak balin badira globalak eta oso ondo ditute, galdetzen bazaie, ordez, galdetzen zaienean euskaldun edo euskara inguruko kulturaren kontuetan asko okerrago egiten dute. Euskaraz basi inglesez. Gero dago ere, eta ez dekei egin lifatu nahi, baina hainbat zera daude, gero dago ere, eta hori nik uste oso importantea dela, eredu hauek, entrenatzean, munduaren ikuspuntu bat hartzen dute.
modelo hauek pasatzen dute fase bat lerrokatze edo esaten zaiena, eta horregatik galdetzen bazaio ChatGPT-ri bomba bat nola egiten da, ben esan zu, nik hau ezin dizut uler, ezin dizut erantzun, porque hau ez da, eta orduan ditu, esango nuke, printzipio etiko batzuk, eta hori irakatsi egiten zaien. Eta, klaro, zeinek irakasten dion, hartuko ditu balore batzuk edo besteak. Eta hor, ikerketak egon dira ere bai, eta ikusten da nola adibidez, estatu batuetako modelo hauek daukate, maila ertaineko, zea zuri, gizarte zurien arteko kultura hori islatzen dute. Eta adibidez, banakoaren garrantzia, ambizioa eta igual, estatu batuetan oso importantea da, baina gurera ekarria, igual gehiago lantaldea, edolako gauzak bultzatzen dituna. Eta jendeak, gehoz eta gehiago erabiltzen ditu tresna hauek, gomendioa jasotzeko, ez haizu nola inbeko nukea, orduan oso importantea da ere, kulturalki ze ikuspuntu dauzkaten modelo hauek, ez? Eta hori dena, guk egiten ez badugu, aigea lagatzen beste batzuentan, eta orduan arrisko horiek guztiak, eta gehiago daude, baina ez nahi gehiagi. Ez, galdera pixka trasladatuko dut, Eliren ikuspegitik ere, ez? Teknologia propioa beharrezkoa da, euskeraz. Nik uste, Aitorrek dionarekin bat natorrela, ez? Azkenean, modelo generalista horiek nola entrenatu diren ez dakigu, baina ez hori bakarrik, gure gana ez dute zer bueltan ekarri, ez? Eta gainera ez dakigu nola evoluzionatuko duen, eta Aitorrek aipatzen zuen adibide hori, ez? Bertsio berriek, inkluso, atzera pauso bat bezala erakusten dute. Orduan ikusten horren aurrean gelditzen zaigun bide bakarra da gure teknologia garatzea, ziurtatzea modu etiko eta legalean eraikitakoa, ze azkenean hori da guk bintzat nahi dugun adimen artifiziala, eta hori gure eskutatik pasatzea besterik ez da. Eta ez bakarrikan euskera babesteko hori ere bai noski ez, baina Europako eraldaketa digitaleko trantsizio honetan euskerarekin ere lehiakorrak izan nahi balin badugu, guk hartu beharko dugu ardura, ez? Leno Iratxek aipatzen zuen ardura hitza, nik uste hemen ere ardura hitzak oso testu inguru egokian kokatu genezakela. Teknologia propio hori sortzeko behar horren baitan, eta igual hau galdera teknikoagoa da, eta Aitorri zuzentzen diot, teknologia propio hori ez da utzetik sortzen, ez? Euskerazko teknologia ere eredu handiek baliatzen dituzten LLM horietan eta oinarritzen da, ez? Esango genuke latxak llama erabiltzen du. Orduan, non dago, ez? Pixkat hor gure balio erantzia edo... Igual hau tripetan sartzea da gehiago, Bai, bueno, ez. Nik uste gu nahi bedegu euskeraz puntako eredu bat, inglesez behin ondo edo gazteleraz behin ondo aritzen dena, oso importantea da ikerkuntza egitea, ze gaur egun dauden teknikak, balio dutenak, baliabide asko dauzkaten hizkuntzetarako, hori beste gabe ezin da euskarara aplikatu, beste metodo batzuk aplikatu behar dira eta ikertu behar da. Eta alde horretatik, nik uste latxaren adibidea ona dela, ze egin izan dugu, latxan argitaratu dugu, bueno, zuk diozun bezala, hor teknikoki ez nahi gehiagi sartu nahi, baina imposiblea da, ez dago datu nahikorik, zerotik euskarazko eredu bat entrenatzeko. Ze hauek erabiltzen dituzte datu izugarriak. Llama bera dago kasi trilioi, bilioi bat hitzekin entrenatuta, izugarria. Eta ez dago euskaraz hainbeste. Orduan guk egin genuna da, hartu bat ingleserako edo eta, bueno, en fin, beste hizkuntzetarako entrenatuta seguna eta euskera irakatsi, beste zea hortan. Eta hori dugu, como bi fasetan, bi urtetan, eta bietan izan dira artikulo zientifikoak, geho argitaratu direnak kongresuetan, eta batan gainea best paper award, eta esun, ze guk planteatzen ditugun teknikak ez dira bakarrik baliagarriak euskararako. Da baliagarria, nolabait, euskera bezain beste datu dituen beste dozein hizkuntzetarako. Orduan, horre erakusten da ere nola ikerkuntza beharrezkoa den, eta gainera nola geho edatu daiteken eta beste hizkuntzetarako ere baliogarria izan. Eta horrekin lortu dugu, azkenengo gure latxareduan, que por cierto, hau da pixka publizitatea, iriki dugu duela egun batzuk, eta deonorke atzigarri dago. Lortu dugu GPT bezain ona izatea, eta euskeran inkluso hobea izatea.
ikerketa independente batean, ez, bate azterketa jarri zion bat GPT-ri eta bai latxari, GPT-tik 5 azterketatik 3 gainditu ziten, eta latxak berriz 5. Orduan, euskeraz berez, hobeto egiten du. Beste kontua da gehiago munduaren ezagutza eta beste kontu du. Bai, baina hala ere badaukagu sentsazioa, ez? Handien garapena azkar dijoala, abiaduraz, eta gu euskera beti atzetik eta atraketz, ez? Bizka bat. Bueno, bai, errealista izan behar da, esan nahi dut, badakizu ze industria den eta ze ikerkuntza dagoen mundu mailan gaur egun honetan, oso azkar doa, eta hemendik urte batzuetara sortzen bada arkitektura berri bat, asko hobeto egiten duna, ez da euskeraz izango, segurenik ingelesez izango da. Ez, galdera etzen hainbeste pesimismotik, abiatuta baizik eta errealitate horren aurrean estrategiak zein izan behar duen, ez? Nik uste estrategia asko dagoela, nik uste pasatzen dela, horreago komentatu dezakegu, baina hori, ikerkuntza behar dela, moldatu dituzun baliabidetara eta horrekin saiatu egiten daukasun oberena, eta gero netzat ere oso importantean nahi badezu estrategia bat eduki eta aurrera jun, gauzak nolabait libre ustea, bai modeloak, bai erabilituzun datuak, bai testeatzen dituzun datu frogak, hori dena, alik eta irekin eta librena izan berko izateko. Zentzu horretan, aipatu gabe ezin utzi, pixkat puñeta indigutela gaur, jarri dutelako egun berdinean, Miramar Jauregian eskertze izut etorri izanaz, hitz zentro guztia bertan dago, baina, han aurkezten ari dira justu gaur goizean baita ere, Ilenia proiektuaren barruan demostradoreak, erakunde desberdinek edo zentro desberdinek egin dituztenak, Ilenia proiektuaren barruan euskeraz garatu diren, euskeraz eta beste hizkuntza batzuetan ere garatu diren baliabide irekiekin, ez, demostradoreak egin dira. Bidea hori litzateke, zanet, irekian dauden baliabideak hartu, kolaxak egin, zango genuke? Bai, Ilenia izan da lehenengo proiektua nolabait, hizkuntza eredu estatuko hizkuntza guztiak bere baitan hartzen ditun hizkuntza eredu handi bat sortzeko, katalana, galegoa, euskera eta gaztelera. Eta hor, beste estrategia batzuk erabili dira, baina baita ere landu da metodologia bat, datuak nola eskuratu, metodologikoki, eta azkenean lortu da modelo bat izatea, libre izatea, eta gero horrekin, bai testurako eta bai ahotserako, hori oso importante da. Eta gero horiekin india demostradore batzuk ikusteko ze aplikazio mota egin daitezken modelo horiekin, baina azkenean importantena da modeloa bera libre izan izatea. Ze modelo hauek erabil daitezke edo interfaze baten eta erabiltzailea zuzen erabili, edo zein beste aplikazio, esatia motorrak industrian beste hizkuntza teknologiako edo hizkuntza zerikusia daukaten beste edozein aplikaziorako behar diaulako ereduak. Urn horiek libre izatea, oso importante da. Eli, zuretzat ere galdera, lurralde bezala, ez? Atzetik eta ezinean juteko sentsazio horren aurrean zein izan behar duen estrategiak edo politikak? Bai, hor nik uste leheno aipatu dare, bai, emaiazu helduleku bat eta mundua mugituko dut hortik, nik uste eginda dagoen lana eta hundiek egiten duten lanaetik abiatuz eta gurera moldatzea interesgarria dela, zerotik hasten bagera ez gara iritsiko. Oso azkardoan erronka da eta ez dauzkagu baliabide nahikoak, txikia gara eta gauza asko eta ondo egiten ditugun arren ezin gaitezke konparatu eta ezin dugu abiadura berdinean mugitu. Orduan nik uste dut daukaguna, hasiera puntua izan daitekela hori, ez? Eginda dagoena gurera ekarri eta hortik hasi gure ibilbidea. Eta gero oso garrantzitsua ere bai irletan lana ez egitea, ez? Nik uste dut badaukagula joera hori horrela ez izateko, baina oraindik hobetu daiteke. Baliabideak nolabait ere konpartitu behar ditugu, federatu behar ditugu, adimen artifizialaren garapenaren atzetik dagoen inbertsioa eraguztietan, bai baliabide, giza baliabideak, bai hardwarean, bai denean behar den inbertsio maila oso handia da, eta ez da bakarrikan ezagutza libre utzi eta beste esku molda dezaten eta adimen artifiziala industrializazio prozesu batean sartzea, ez? Baizik eta software edo intangibletik ere haratago pentsatzea hardwarea eta bestelako baliabideak
nola konpartitu ditzakegun, nola federatu ditzakegun, eta hortik proiektu handiago bati heltzeko aukera izan, ze bestela txikia gera, eta geroz eta txikiagoak izango gara, ze besteek, eta hasieran entzun ditugun hitzaldi guzti horiek abia puntutzat hartuta, geroz eta indar gehiago edukiko dute, geroz eta jende boteretsuago daukatelako horratzean. Orduan ikuste dut, elkarlan hori eta partekatze hori garrantzitsua dela ere. Pixkat lotura ari hartuko dizut eta lotuko dut diozuna pixka bat datuen gaiarekin, ez? Ze teknologia norena eta nongoa den bezain garrantzitsua da baita ere datuak non dauden, nola kudeatzen diren. Azken finean, ikusi dugu, beste euskara bildua batzuetan ere mahai gainean jartzen den modu errepikakorrean jartzen den gaia da datuena, ez? Oso errez jartzen dizkigute teknologia handiek zerbitzuak, eta gu konturatu gabe ez, datuak eta informazioak oparitu egiten dizkiegu. Zein dira lurralde bezala ditugun aukerak datuen gaineko burujabetza hori lortzeko politikak eta egiturak ze behar dugu, ez, lurralde modura? Lehenengo ezagutza, lehenengo jakin, ze datu ditugun, nun dauden, nola dauden, ze kontrol daukagun datu hoien gainean, ze askotan hori oso modu errexean jartzen dizkigutein bat tresna mahai gainean, eta ez gera konstiente horren atzean ze erabaki hartzen ari garen, ze konpromezu eta batez ere zerri lotuta gelditzen garen. Askotan igual gure datuak ez dakigu ze data zenterretan daude, eta ez daukagu ez dare konturatzen garenean eta konstiente egiten garenean ez dauzkagula etxean eta ez dauzkagula kontrolpean, ez dauzkagu mekanismoak berriz ere bueltan ekartzeko. Sinatzen ditugulako kontratu batzuk ulertzen ez ditugunak, eta nik uste ardura hortik hasi beharko litzatekeela, jakiten eta konstienteago izaten datuaren munduaren atzean benetan ze erabakin konstiente hartzen ditugun, askotan baliabide faltagatik, askotan orain arte ez degulako hemen horrelako soluziorik eduki edo beste alternatibarik, baina ikusten hori buelta ematen hasi beharra daukagula, ez? Datuak nun dauden, nola dauden, eta ze kontrol daukagun beraien gainean, ikusten funtsezkoa dela era bat. Eta horretarako, adibidez, baliabidengatik aipatzen zenun, enpresa guztiek dauzkagu datuak. Eta adibidez, oso adibidez simplea, ez? Kontratuak edo sinatzen ditugunean hornitzaileekin edo bestelakoekin, ze tresna erabiltzen ditugu sinadura horiek egiteko, nora juten dira gure dokumentuak, zer egiten dute enpresa horiek gure dokumentuekin, zer esanik ez, normalean interfaze guzti horiek ez daudela euskeraz, ez? Eta horren atzean, ze alternatiba ditugu, dauzkagu eskura gauza hain simple batetik abiatuz eguneroko aktibidade hori beste modu batean egin, buru jabetza gehiagorekin egiteko aukera daukagu, simpletik hasi eta gero joango gara prozesu zailagoek nola baitere heltzen, ez? Eta hor, egia da, orain argitaratu berri da diru laguntza edo zerbitzu berri bat, espri bitartez, datuaren heldutasunaren analizia egiten duena, ez? Askotan, adimen artifiziala barneratu nahi dugunean gure enpresetan, hasten garaia oso proiektu ambiziosoetatik, eta askotan ez dira ez momentuan behar deguna, ez momentuan, igual behar bai, baino ez gehien behar deguna, eta nik uste dut, prozesua pauso balenago hasten dela, ez? Jakin behar dugu gure datuak nola dauden. Eta hortik, erabaki ze behar dezkagun eta nola txertatu dezakegun adimen artifiziala. Eta adimen artifizial estrategia bat ezarri. Zeren ere nahastutzen ari gera askotan, eta pentsatzen dugu adimen artifizial estrategia bat gure enpresan ChatGPT edo bestelako kopailotak eta nola txertatzea dela erronka nagusinetako bat. Eta nik uste hori badela zati bat, baina ez hori bakarrik, ez? Eta hori azkenean datuen kontrol horren baitan doa, eta hori izan daiteke adibidez baliabide bat, gehiago ez luzatzearen ere. Baina garrantzitsua da adimen artifizialaren baitan datu horiek ere tratatuak izan daitezela. Batetik diozun bezala jakitea ze puntutan daukan erakunde batek datuak non ditun, baina gero ekarpena egiteko teknologiari datu horiek tratatu behar dira. Zein da jarraitu beharreko eskema, ez? Adibidez, Euskorpora sortu zen, euskeraz datuen tratamentu hori edo egiteko,
baina bueno, Europak apostu sendoa egiten du datuen federazioaren inguruan, segitura sortu behar dugu, ez? Erakunde, hor ekarpena egin dezakegu erakunde desberdinek, enpresa desberdinek, zuk diozun bezala datuak guztiok ditugulako. Baina zein da eredua, ezin da izan eredu bat datuak besten eskuzten dituzunak, norberak kontrol hori, enpresa mailan eta eukitzea garrantzitsua da, orduan zein da pixkat eredua. Bari, nik uste zure datuaren heldutasuna ezagutzea, eta hortik abiatzea, eta gero elkarlana, ez? Azkenean, zure datuen ardura zurea da, eta datu horiek segun eta zertarako behar dituzun, etiketatze lana, antolaketa lana, zuk zeuk egin barko duzu, edo laguntza bitartez, baina ardura enpresa bakoitzak edo organismo bakoitzak izan beharko luke. Eta gero euskararen kasuan, eta Euskorpora horra aipatu dezunez, egia da Euskorporaren helburuetako bada, lan guzti horri aterki bat edo jartzea, ez? Eta datu tratamentu horretan nolabait itxasargi edo izaten horretara bideratzeko eta horretara laguntzeko. Agian hitz egiten gaude bi maila ezberdinetan, ez? Adimen artifiziala txertatzeko gure prozesuetan, normalean gure datuetaz arituko gera eta gure datuen kontrola enpresa barruan izango dugu, eta beste aia da hezkuntza teknologiak eta euskara jokatu behar duen papera, eta hor bai elkarlanean eta Euskorporak lagunduta lana egin dezakegula. Aitor, horren inguruan, datuen tratamentuaren inguruan? Bai, bueno, ez da askoz gehiago esateko. Bai, igual, hizkuntza teknologiaren inguruan, klaro, hor zenbat eta datu, bueno, esain beste datu anotatu baizik eta testua, ezta? Behar dira modelo hauek entrenatzeko, behar dira testu alik eta gehien. Eta kalitatea ere importantea da. Orduan, hori kontuan izan behar da. Nahi baditugu tresna honak euki, nahi baditugu modelo honak euki, behar ditugu korpus handiak eta honak. Eta nik uste horrek nolabait buru jabetzaren bide batek ere baita ere egiten du pixkat egin dezake komunitate bat sortu eta indartu. Eta komunitate hortan ere daude datu hornitzaileak. Eta testua asko eman dezaketena edo daukatena. Baina netzat oso importantea da haien parte hartzea ere egotea. Eta nik ez dakit akordioak egin, eta nolabait datu horiek eskuratu ahal izatea, eta gero pixkat etekina ikustea ere hornitzaileak, ez? Ikustea, adibidez, eredu asko sobeagoa da, eta gaina nik erabil dezaket, ezta? Edo datuak ere libre daude, hor daude gile eskubidea, gauz asko daude, ez? Gai konplexo da. Baina pixkat lehen esan dudanaren hildotik, irekitasun horrek egiten du ere, ematen dunak ikusten dula ere geho bueltako balioa, ezta? Baina, bueno, nola izan nahi nuena da, hori, datu asko behar direla, korpusak eta hornitzailearen parte hartzea ere oso importantea dela. Ez teknologika handia bezala hartze dutela eskrapeatze dute, eta geho bihurtzen dute haientzat onura enpresarial bat, eta zuk ez da enteratu, kendu dizkizutela datuan hori. Kolaborazio edo hornitzaileekin kolaborazio maila horretan, igual zailagoa da enpresek behien datuak ematea, igual errazagoa edabide baten kasuan adibidez, ez? Claro, horregatik, hizkuntza teknologian eta eredu hauekin bi fase hori daude, ez dago lehenbizi preentrenamendua eta hortako behar dituzu testualik eta milioiak eta bilioiak eta aldezun guztia. Eta gero dago egokitze fase bat, ja zure datu propio, domeinu, enpresako justu dokumentu berezi, edo ez dakit osasunerako, horren doitu iten dira. Eta hortako behar beste datu mota batzuk, eta enpresa askok ez duten nahi hortako ChatGPT erabili eta bidali haien dokumentu estrategikoak beak analizatu ditzan, eta euskalo geho gertatzen da. Datuak aipatuta ezin aipatu gabe ezin utzi azpiegituren gaia, ez? Datuak non gordetzen dira, ez? Azpiegitura egokiak izatea, funtsezkoa da, datuen burujabetza horri lotuta baita ere. EAE mailan adi sortu da, ez? Euskadiko datu zentrua bultzatu da, kolaborazio publiko-pribatu bat da. EAEko ehun ekonomikoak zer espero dezake horretatik, zer zerbitzu eskaintzen da? Adi da Euskadi mailan lehenengo data center publiko-pribatua, martxan jarri berri dena orain dela gutxi. Bigarrengo bat
eraikuntza fasean dago, Arrasaten kasu honetan, bestea lehenengoa Abanton dago, eta momentuz zerbitzu desberdinak definitzen ari da barne prozesu batean, eta nik uste hor ikusi behar duguna garbi da, ez garela gelditu behar datuak almazenatzeko sistema baten pean soilik, ez? Baizik eta datu horien gaineko zerbitzu aurreratuak eskaini beharko lituzkela gure enpresentzat. Eta hor, lehenengo erronka bat izango litzateke lehen aipatu dut, ez? Non dauzkagu datuak, non daude? Eta non daude horretan fizikoki esan nahi dut, ez? Fizikoki ze data zenterretan edo ze hipereskalarretan ze lainotan dauzkagu eta gerturatzen joan. Eta gerturatzeko azpiegiturak behar ditugu, ez? Eta hau izan daiteke gerturatzeko estrategia baten barne papel garrantzitsu bat jokatu dezakena. Baina benetako ekonomia ez dago edo ez dago soilik almazenatze fase horretan, ez dago gero datu horiek nola eta zertarako erabiltzen diren, ze zerbitzu eskaini daitezken datu horiei etekina ateratzeko eta industrializazio prozesu horretan gure enpresa geroz eta lehiakorragoak izan daitezen, ez? Orduan, nik uste dut erronka nagusiena hor dagoela, ez? Zerbitzu aurreratu horien definizioan. Zuk diozuna, eta Aitorri igual baitare Aitorrekin lotzen dut, egia da, azpiegituren gaia garrantzitsua dela, ze adibidez latxa bat, ez? Emaitza txukunak emateko kalidadezko modeloa den latxak, GPU sekulakoa eskatzen du, ez? Makina handia, kostutan ere handia. Orduan, enpresek kalidadezko emaitzak lortu nahi baldin badituzte, hizkuntza teknologian, adimen artifizialean, kostua ere handia da, ez? Horrek lagunduko luke edo topatu behar da, ez? Azpiegitura aldetik ekosistema bat, ehun ekonomikoari edo enpresei eta erakundei lagunduko diena, kalidadean ere baita ere. Bueno, egia da, benetan, sistema hauek hardware berezitu bat behar dute, hori GPU-ak eta berituztenak. Benetan kostatzen dena diaz modeloak entrenatzea, hori oso garestia da. Geoia erabiltzea baita ere da garestia, baina zain beste. Nik uste orain jarri dugun latxak 3 GPU-tan iten dura lan. Eta ikusiko duzen bat jende dagoen, de repente 10.000 bali madatoz batera, igual 3 GPU-ekin ezin da, ez? Hor, egon daiteke. Enpreseri buruz esaten desunaren inguruan, nik uste hor ere pixkat ikerkuntza izan daitekela gakoaz. Askotan ez dezu behar modelo hain handia, modelo handia hauek oso orokorra dira, eta balio dute gauza guztietarako. Enpresek igual behar berezituagoa dauzkate, eta domeinua txikiagoa da, eta daukazua tasa espezifiko bat egiteko. Eta horretarako modelo txikiagoekin moldatu zaitezke. Eta daude teknika gaina distilazioena, saiatzen diela handiak hartzen, teknika multzo handi badago, nolabait modelo txikiagoak egiteko zure atasa bereziari egokituak. Baina berriro hortako jatorrizko modeloa ere, berdu eskuragarri, eta berriro gauza asko egiten nahi da, oso askardoa hau, ez? Azkenean ez dara magoa inbeste denbora, ez? Ni uste, GPT-3 atera zan 21, GPT 22, jo que ez dira inbeste urte pasa, oso askardoa. Baina dago hor bide handi bat, orain funtzionatzen dena da zenbat handiago hobeto, eta behar dena da handiagoa, eta datu gehiago, eta GPU asko, eta da, nik uste poliki-poliki, jongo gehala hobeto ulertzen segertatzen nahi da nor barruan, ez da erresa, eta orduan lortuko dugula modelo hori txikiagoak, inguru erikiko ere pixkat hogeagoa direnak. Jasangarriagoak eta pixkat enpresetako behar bereziei aurre egiten kapazadea. Bale. Jardunaldian zehar ni izan naiz denbora kontrolatu duna, eta zure denbora orduan bukatzen egun behar dugu. Beraz, Aitor, ikerkuntza garrantzitsua, abiadura jarraitzeko, lanean jarraitzea, eta igual, Eli, zuretzat galdera, hain zaharra ez den, ez, karrera honetan, ze puntutan gaude, ez? Hizkuntza teknologiak gure enpresetan, ze momentutan daude, nola ikusten dezuzuk, ehun ekonomikoa, enpresak, erakundeak, eta horri lotuta bi galdera batean egingo dizut zein den egoera, eta gero entzun izan dizut industria plan berriak proiektu eraldatzailea dela, eta burujabetza lortzeko lagungarria, ez?
Enpresek, erakundek zer tresna izango dituzte aurrerantzean horretarako, edo jaurlaritzatik nola lagunduko zaie? Bueno, galdera asko, ez? Oso kontzentratuak eta denbora bukatzen juteko. Amaitzeko. Lehenengo galdera, nik uste dut hizkuntza teknologien ezagutza asko ez dagoela batez ere enpresa txikietan, bai? Hor agian, ez dakit, Indeus barruan edo hainbat mugimenduen barruan parte hartzen duten enpresa handi batzuk bai daude kezkatuagoak, baina gero menpekotasun handia daukagu handien teknologiara eta orduan erronka, hor ibilbidea handia daukagu eta batez ere txikiek. Egia da adimen artifiziala leheno esan dut, bi esparrutan banatzen baldin badegu, prozesu industrialetan eragina dukan adimen artifizialaren aplikazioa askozaz ere garatuagoa daukagu. Eta Aitorrek aipatzen zuen moduan, adimen artifizial oso aplikatua, gauza konkretutarako, gure modeluekin. Horretan aurreratuago gaude, baina hezkuntza teknologien adopzioan, nik uste dut oraindikan erronka badaukagula, horrelako esparruak eskertzen dira sentsibilizazio lan hori bideratu ahal izateko. Eta gero, momentu honetan lanean gabiltza adimen artifizial plan estrategikoa definitzen. Enpresa guztiek izan dezaten adimen artifizialaren inguruko estrategia bat definitzeko marko bat eta horren barruan hizkuntza teknologiak eta bestelako adimen artifizial guztiak uztartzea da helburua, aldik eta modu eraginkorrenean, etiko eta seguru eta legalean marko bat izan dezaten guztia bereganatzeko doan abiaduran eta horretarako leheno esan detena ez, nik uste dut oso garrantzitsua dela sentsibilizazioaz gain, danon elkarlana eta danok nolabait ere norabide berdinean joatea eta baliabideak norabide horretarantz bideratzea. Ze bestela bakoitzak bere aldetik oso zaila egingo zaigu, lehen Aitorrek esaten zuen moduan, transferentzia hori egitea, ikerketa zentroetatik, zentro teknologikoetatik enpresetara, azkartu behar da kate hori eta horretarako harremanak beste modu batean ere ikibarko lirateke. Ez dakit galderarik dagoen, bukatzen juteko, bai. Nik datu libreena eta hori aipatu dut uste dute rekurrentea dela, horrelako zeotan, hitzaldietan eta bar. Baina nik horretaz aparte, eta uste dut horren inguruko pedagogia bat egin behar dela, ez? Baina horretaz aparte galdetu nahi nuke, planteatu da datu sintetikoak sortzea? Esan duzu latxak ze bat gainditu dula, ez? Postaldiz edo euskeraz oso ondo daki. Orduan igual falta zaizkio arlo konkreto batzuk euskeraz ez daudenak horren landuta, demagun bideojokoena, eta baina ingelesez asko dago. Orduan planteatu da testu horiek ingelesez hartu eta euskeraz itzultzea. Jakinda kalitatea ez dela berdina izango. Baina, igual ezagutzan aurrerapen batzuk egin ahalko dira, ez? Jakinda baita ere, kultura aldetik ez duela euskal ikuspegi izango eta hori dena. Bai, datu sintetikoen sorrera oso gai interesgarria da eta asko lantzen dana. Ez den retu nahi, baina latxabera egiteko azken bertsioa, horre instrukzioak egin behar dira eta jarraitu berditu instrukzioak eta instrukzio horiek asko sintetikoa ziren. Eta lortu dugu horrekin euskeraz eta ikastea. Bai, geho egin daiteke, pixkat lehen esan dudana, modelo handiak geho txikiago bat egiteko eta modu bat da handiarekin datu sintetiko pila bat sortu, porque oso ondo ite dituzte, eta geho horrekin txikiago bat entrenatu ja oso egokituta dagoena gai horri, ez? Eta hori da erabiltzen den bide bat. Itzulpenarena ez omen dabil ondo, esan dabil hain ondo. Ni bintzate irakurri ditudanetan eta egin izan ditugunean zea batzuk pixkati ikasten da, baina pentsaz ezakeena, baina gutxigo. Orduan, hori, ikerkuntzan gertatzen den bezala, bide asko daude, aztertu behar direnak, baina, datu sintetikoen erabilera da oso gai pilpilean dagoena eta nik uste oso garrantzitsua dena eta gauza asko egin daitezkena horrekin bai. Eta egin beharko deguna ez, sektore askotan ez daukagu datu nahikorik. Eta sortu beharko ditugu, digitalizatu eta sortu seguruenik. Besterik? Bai, nik
vanguardia oso ondo da, baina retaguardiare zaindu behar izaten da, ez? Eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariai hezkuntza aipatu da hemen, eta etza hezkuntza delegatua, baina Euskal Eskola Publikoan Google Classroom dakagun bezala, gustatuko litzaiguke, igual bi departamentuak uztartu, eta retaguardia aurre ekartzia. Gu momentu honetan, hezkuntza sailera juten esateko, nola dazkagun gailu digital batzuk, etxea eraman behar ditugunak, etxean kargatu behar ditugunak, familia askok ez dakate akompainamentu bat itia nerabe horri, inungo kontrol parental gabe, eskatu zaio hezkuntza sailari, mesedez, ikastetxe berriak, aparato horiek eskolan usteko gaitu ditzan, eskolan kargatu daitezen, eta kontrol parental bat ezarri da esan mesedez. Eta hala ez bada, baimena eman dizagun askotan guraso elkarteei hori egin ahal izateko. Erantzuten ez zaigunean, esaten zaigu ezin dela, edo privatizazun legea urratzen dula. Orduan, eskaera bat bakarrik da. Mesedez, Eusko Jaurlaritzako eraldaketa digitala eta hezkuntza saila uztartu daitezela, eta software librean oinarritutako eskola publiko baten alde mesedez intzazute alde. Eta besterik ez. Jasota. Bale, bueno, espero dut gogoetarako saioak gogoetatzeko aukera eman dizuela, eta guk olatz, ja hemen uzten dugu, bestela, azarratuko zean erekin. Bueno, mi esker Hirukote. Aukera ederra izan dugu euskarazko hizkuntza teknologia eta adimen artifizialari buruz gehiago ikasi eta pentsatzeko. Orain berriz aurtengo erakusleioa ataleko azken esperientzia ezagutaraziko dizuegu. Zikloan, hilekoaren jarraipenerako euskal aplikazio burujabea aurkeztu nahi dizuegu, iametsak sortu eta gaur egun Aragorputz elkarteak sustatzen duena. Burujabea dela diogu besteak beste datuen zaintza proiektu honen ardatz nagusienetako badelako. Baina honena Aragorputz elkarteko kide egin diegun elkarrizketa ikustea entzutea izango da. Zikloan da, hilerokoaren erregistroa, hilerokoaren zikloaren erregistroa egiteko, euskaraz dagoen aplikazioa, garrantzitsua aipatzea, iametza eta Aragorputzek elkarlanean 2022 urtean martxan hasi ginen proiektu honekin. Gu Aragorputze kooperatibatik guretzako berezitasuna bada hilerokoaren kultura sustatzea ikuspegi feminista batetik, eta iametzaren parte izan da hori, tekniko programatzailea garatzea APP-a bera. Gure ustez oso garrantzitsua da berez aplikazioak datu asko jasotzen dituela, datu oso intimoak gainera, badakigu badaudela beste hainbat aplikazio hilerokoaren erregistrorako, eta badakigu ere beste aplikazio hauek datu horiek saldu egiten dituztela guk. Hau, inondik inora ez da gauza bat egingo duguna, ez duguna planteatzen ere, orduan pentsatzen dugu beste app monstru handia horien aurrean, zikloan badela alternatiba berexi bat. Hasten da aplikazioa egutegi batekin, orduan egutegi horren barruan egunero aukera daukagu ezaugarri batzuek erregistratzeko. Orduan jakin dezakegu noiz etorriko zaigun, egiten da aproximazio bat, gure urrengo fluxu gorria. Hortaz gain badaukagu ere bai estatistikan atala non jasotzen diren guk erregistratzen joan garen datu guzti horiek modu argi batean nolabait, eta azkenik badaukagu ere bai guretzako oso garrantzitsua den bloga, ze hor goaz Aragorputzen partetikan guk ditugun jakintzak, guazen ikerketak eta bar, hor jarriak daude informazio gehiagorako. Badaude APP batzuk oso handiak direnak daukatenak finantziazio bat datuen salmentatikan ondorioztatua, eta beste bide guretzako ez oso
etiko batzuetatik datorren finantziazio handi bat, orduan gure APP-ak ez ditu agian oraingoz besteak dituzten ez dakite guztiak, ez botoitxo guztiak eta aukera guztiak, ez? Funtsezkoa da euskara, euskara hutsean dagoen APP-a delako, eta gure ustez ere bai ekarpen handia egiten dio mundu virtualean dagoen euskararen presentziari, euskara gutxitua den heinean arnasgune bat, ematen dio mundu virtualean, eta guretzako mundu ikuskera oso bat dago euskararen atzean, eta hori bestea da gure desioa, ez? Bueno, guk badakigu ez, hasieratik beti jarri dugu mahai gainean hipotesi bat, ez dela berdina hilerokoa izatea hemen edo Andaluzian. Eta esaten aldugu, bueno, dexente gertu gaude, baina oso kultura ezberdintan gaude, klima ezberdina da, orduan gure ametsa nolabait bada jakitea nolakoak diren Euskal Herriko hileroko. Eta hau guztia beti norabide baten, ez dela hilerokoaren kultura edo kultura ziklikoa sortzeko bideo horretan. Gaur hagu ja duela urte batzuk hilerokoaren gaia geroz eta gehiago entzuten da, baina uste dugu mailaneko individualen gelditzen dela, ez? Eta orduan guk atera nahi dugu, maila individuala ezinbestekotzat daukagu, baina uste dugu maila individual hortatik atera eta komunidadetara eta Euskal Herri mailara ere bai begiratzen hasi behar garela eta sortzen kultura berria hau gure lurraldean, ez? Gure Euskal Herrian. Eta, aurtengo Euskara Bilduari amaiera emateko, hemendik hilabete gutxira martxan egongo den ni.eus aurkeztuko digute Lorea Arakizainek, .eus fundazioko komunikazio arduradunak, eta Asier Etxeberriak, Iametzako negozio ereduak, eraldatzeko prozesuen arduradunak. Ni.neus egitasmoa, .eus fundazioaren, Iametzaren eta Azkue fundazioaren elkarlanaren baitan gorpuzten ari den proiektua da. Eta beroren xehetasunak esan bezala, Loreak eta Asierrek emango dizkigute. Aurrera Pasa. Eskerrik asko da. Eguardi ondan hori, zer baino lehen Iratxek esan dezta katxarra hauek gizonentzako pentsatu daudela, eta agia da, niri ere handi geratza zait. Eta bigarren gauza, eskerrik asko orduotan bero honekin oindiok hemen zauzien guztioi eskertzen da azkena gara eta saiatuko gara larregi ez luzatzen eta ez defraudatzen. Ni.eus buruz hitz egitera gatoz eta zergatik lehenbizi eskatu digutelako. Bigarren, .eusen azken 2 urteetan galdera eta kontsulta desente jaso ditugulako honen inguruan. Bestetik, egongo delako jendea galdetu ez duena, baina hori ere kontatu nahi digulako. Eta bestetik, gaur goizozean zehar eta maila teorikoan kontatu diren gauzek lotura handia dutelako Ni.eusek bizi izan duen eta bizitzen ari den historia labur baina intensoarekin. Pasako dut? Ni.eus fundazioak eta webs enpresa hosting enpresa bizkaitarrak sortu zuten 2020an. Maiatzaren 15ean aurkeztu zen pandemiaren urtea, 2020ko maiatzaren 15ean ari ginen deseskalatze edo arintze fase horretan, aste horretan bertan irekiz ziren terrazak, hasi ginen familiekin biltzen, baina bazen baliabide digitalak inoiz baino gehiago erabiltzen ari ginen garaiura. Prentsaurrekoa eman genuen online eta ura izan zen Ni.eus euskarazko posta zerbitzuaren sorrera. Ez zen lehenengo ahalegina, gehienok gazteek agian ez, baina gogoratzen dugu izan zen beste posta saiakera bat eta funtzionatu zuen Euskal Herrian, euskalherria.org, eta aurra desagertu zen eta Ni.eus etorri zen beste utxune bat edo beste zerbitzu bat ematera. Zergatik, .eus domeinua sortzen denean, behar berri bat sortzen delako. Hainbat erabiltzaiek esaten digutena da, oso ondo .eus domeinua dago, erakundeek, enpresek erabiltzen dute, haien webgunetan badute, baina norbanako gisa ere .eus izan nahi dugu. Zergatik enpresak erakundeak dira .eus eta gu gara hotmail.com, gmail.com, nik ere .eus izan nahi dut.
Orduan, hortik abiatuta eta beste hainbat balio edo zerbitzutan oinarrituta sortu zen garai hartan webs eta .eusen artean ni.eus email zerbitzua. .eus domeinupean, euskaraz, software librean oinarrituta eta azkenik pribatutasuna bermatuta. Hau da, ni.eusek ez zuen daturik rastreatzen, publizitaterik eskaintzen, hau da, negozio edo merkatu helbururik gabe, ekimen pribatutik sortuta, baina zerbitzu publiko bat eskainiez. Honela aurkeztu genuen, Ni.eus sortu zen egun berean 1000 kontu baino gehiago sortu ziren eta 2 urteko epean 7.000 email helbide baino gehiago. Baina bitarte horretan, hainbat gauza gertatzen ari ziren. Hemen gaur ez, beroa aipatu dugu eta perretxikulariak ere hariko dira non daude odeiak, ez? Gure odei fisikoak mugitzen diren bezala, odei digitalak ere mugitzen dira. Eta garai hartan, 2021, 23, 24 urte haietan Euskal Herrian odeien arloan mugimendu handia egon zen. 2021 batean, TWS enpresa multinazional holandarrak Hostinet bizkaitarra erosi zuen, eta ondoren, 2022an, Hostinetek webs, hau ere bizkaitarra erosi eta likidatu zuen. Esan dizuedan bezala, webs eta .eusen artean sortu zen ni.eus. Horren aurrean, ni.eusek dagoeneko sorreran zituen helburu eta baldintza eta zerbitzuak apur bat kolokan geratu ziren. Azkenean horratzean zegoen enpresetako bat, dagoeneko ez delako bizkaitarra, baizik eta holandarra, eta zerbitzu publiko hori emateko interes handiegirik ere ez zuelako. Horren aurrean zer, ez da, .eusen gure buruari galdetu genion, zer egingo dugu orain ni.eusekin. Aukera bat bazen horri soluzio tekniko bat ematea, izan ere sortu zenean aurreikusi baitzen egoera hau gertatu zitekeela, hitzarmenetan eta kontratutan klausulak baziren, eta guk ni.eus gure ganatu eta nahieran kudeatzeko eskumena bageneukan. Baina egoerak berak eskatzen gintuen, hau da, Euskal Herrian zeuden ekosistema digitalak ahultzen ari zirela, hosting eta dominua erregistratzeako zerbitzuak eskaintzen zituzten enpresa horiek desagertzen ari zirela, hau da, urdintzen ari zela Euskal Herriko zerua, odeiak beste nonbaitera ari zirela joaten. Horregatik, soluzio teknikoa ematetik haratago maila estrategikoagoan lan egiteko beharra ikusi genuen. Eta ni.eusi soluzioa eman aurretik 2024an Iametzarekin elkartu eta aliantza bat sortu genuen, ezta? Elkarrekin lanean ari gara, hainbat gauzatan, lantalde ere bagara dagoeneko, eta ari garena da, ez bakarrik soluzio teknikoak ematen, kasu honetan ni.eusi soluzio bat, baizik eta norabide batean, eta gaur hemen aipatu dugun hutsune horiei aurre egiteko norabide horretan lanean. Lankidetza horretatik abiatuta 2025 hontan labur.eus eraberritu aurkeztu dugu, eta laster 2026 hasieran ni.eus berria eraberritua aurkeztuko dizuegu. Eta, hau, hasi kontatuko izue. Mi esker. Baten bate pentsatuko du zer egiten duen harrerako tipuak hemen. Loreak izan den bezala, .eus fundazioarekin ari gara euskal komunitate digitalak dituen behar berri horiei aurre egiten saiatzen. Beraz, haiekin eseri ginenean ni.eus berritzeko, gure buruari egin genion lehendabiziko galdera izan zen. Zentzu dira behar digital hauek. 2020tik gauza nahiko txaldatu dira, pandemia bat pasa da, hoeria aztuta daukagu, baino, zeizkit ehortzen nahi dela. Mentxe.
Bai, hori niobe. Hori, nintzen kontatzen, 2020 goza bastante aldatu direla eta erabiltzaileen beharrak, nahiak eta espektatibak ere aldatu dira. Hortaz, egin genuen aurreneko goza izan zen, identifikatzea zeintzu diren behar hauek. Gauza batzuk bere horretan mantendu direla esan genezake. Aleia adibidez, urrutiko sarbidea eta eskuragarritasunari dagokionez, demanda nahiko antzekoa da, erabiltzaileek behar dute euren zerbitzu digitalei dozen lekutatik kaso egin, baina adibidez, badaude beste gauza batzuk aldatu direla. Esaterako, odeiko biltegiratzea eta odeiko biltegiratzea diri dagokionez, geroz eta normalizatuago dago eta Soltatu egin da. Urren urtean sarreran geratuko naiz. Bai, listo, eskerrik asko, ez nintzen mugituko asko. Hori esaten nintzen. Odeiko biltegiratzeari dagokionez, geroz eta normalizatuago dagoela, norberak bere espazio izatea, baina horrez gain, esan genezak geroz eta espazio gehiago behar dugula, zein zaio inoiz bete Google Drive-eko espazioa. Beraz, esan dezakegu hori dela, behar berrietako bat, baita ere babes kopiak izateko aukera. Horrez gain, orain arte ulertu izan ditugu zerbitzu digitalak aparteko funtzioak edo aplikazioak bezala, baina geroz eta gehiago goaz ekosistema unifikatu batera non erabiltzaileak behar dituen funtzionalitate guzti horiek leku beretik erabilizateko. Segurtasunari eta pribatutasunari dagokionez, zer esanik ez, nik uste dut gure helburu nagusienetako bat izan dela hori bermatzea, eta gaur egungo egoerarekin esan dezakegu ere erabiltzaile geroz eta garrantzi gehiago ematen diotela. Eta bukatzeko, pertsonalizatzeko eta mailakatzeko gaitasuna. Orain arte erabiltzaileek esan dezakegu bilatzen zutela zer estandarragoa, baina geroz eta garrantzi gehiago hartzen ari du pertsonalizatze horrek, norberaren beharretan haietara moldatu ahal izateko. Beraz, honen aurrean, Euskal Komunitate Digitala ezin da atzean geratu. Lehen Eli komentatu duen bezala, badirudi Euskaldunok gaudela pixkat pausu bat atzerago, gure kasuan ez dago aukerarik. Egon behar gara bintzat, maila berean. Eta bilatu behar duguna da, tresna erabilgarri bat eta lehiakor bat benetan jendeak erabiliko duena eta ez bakarrik militantzia kontuaren gatik, ez? Nahi duguna da benetan joa izatea lehentasun bat beste tresnekiko. Hortaz, horretarako 3 ardatz kontutan hartu ditugu, tresna berrian. Lehendabizikoan, zerbitzu berriak gehitu ditugu. Orain arte, ni.eus aplikazioak, posta, egutegia, kontaktuak eta domeinua zituen. Orain, egin duguna izan da, funtzionalitate gehitu. Nola? Jametzan Nextcloud erabiltzen dugu, igual amendiko beha. Igual, eskuko bat, ez? Itxen, hasi eskuko mikro bat hartu. Ez dela hau eta listo. Izango da nobatoa naizela edo burua txikia dokadara. Hori, esaten nintzen funtzionalitate guzti hauek gehitzeko, ikusi genuen Nextcloud aplikazioa izan zitekela tresna oso egokia. Beraz, egin duguna da izan da, ni.eus aplikazioa zentratu Nextclouden bidez funtzionalitate guzti horiek erabili ahal izateko. Zeintzuk dira? Fitxategia kudeatzeko aukera jarri dugu, eta fitxategi horien barruan baita ere dokumentuak editatzeko eta partekatzeko aukera. Ofimatika, hainbat ofimatika tresna integratuz. Beste alde batetik, ezinbesteko ikusi dugu chat eta bideodei sistema bat integratzea, bereziki gehienok erabiltzen ditugulako kanpoko tresna batzuk, eta bilatzen dugun ekosistema bateratu horren barruan, ikusten genuen ezinbestekoa. Eta bukatzeko bigarren mailako beste aplikazio batzuk, demagun galdetegiak sortzeko aukera edo atazak kudeatzeko aukera. Bigarren ardatza izango litzateke interfaza
berritzea, eta erabiltzailearen esperientzia batetik bai saiatzea ahalik eta gehien optimizatzen, bai. Hortaz, ez da bakarrik estetika kontua, baizik eta benetan aztertu dugula nola izan daiteken erabiltzaileen dako bai erosoa eta intuitiboa aplikazio hau. Horrez gain, ezin dugu aipatu gabe utzi, ni.usen oinarrizko balio horiek bermatzen jarraitzen dugula. Datuak pribatuak izatea, iragarkirik ez izatea, euskaraz izatea bere osotasunean, eta bukatzeko software librean oinarrituta egotea. Eta bukatzeko, hirugarren ardatza izango litzateke ja publiko xedeari dagokiona. Saiatu gara eskaintza ahalik eta gehien zabaltzen. Orain arte ni.usek biltzen zituen bi plan, doakoa eta profesionala, eta pentsatu duguna da ahalik eta publiko xede zabalaren gana heltzeko, plan gehiago sortzea interesgarria izan daitekela. Hortaz, 4 plan sortu ditugu, lehendabizi doakoa, integratuko lituzkela, partikularrentzako bereziki oinarrizko funtzionalitate horiek, posta zerbitzua, egutegia eta kontaktuak kontu orokor baten pean. Bigarren plana izango litzateke aurreratua, bereziki ja, oinarrizko funtzionalitatekin aski ez zaien horientzako, almazenamendu handiagoarekin, domeinu bat hartzeko aukerarekin, eta funtzionalitate gehiago gehituz. Taldekoa izango litzateke guztiok ezagutzen dugun plan familiarra, izan daitekela, etxekoentzako eta baita ere enpresa txikientzako, kasu honetan 3 kontu izango lituzkenak, eta bideodei eta txat sistema integratuko lituzkenak. Eta ja, erakunde handiagoentzako sortuko genukena da plan profesional bat eta erabat pertsonalizatua. Nik uste dut puntu honek ere merezi dabela igual, arreta bat, saiatu gara, askotan gainera jendak jo eta euskeraz dan hori ordaindu behar dugu kanpoan izan dezakegunean doan, Googleek eskaintzen ditulako hainbat gauza doan, saiatu gara ahalik eta presiorik baxuenak jartzen, eta ala ere oso kostata, ez da, esfortzu handiarekin, eta hau ez da kostatzen dana, askoz gehiago kostatzen da horrelako zerbitzu bat eskaintzea, eta presio hauetan eman alizateko, babesletza bat behar izan dugu, asko fundazioa batu da proiektura babesletza formatuan, baina beste babesleren bat agertuko balitz, edo Jaurlaritzatik zerbitzu publiko gisa eskaini nahiko balitz, gu prest jendea komunitate proiektu bezala edonor integratzeko. Oletzero hori eman nahi jogun karta. Horia. Azken finean horrelako zerbitzu baten bidez, Loreak esan den bezala, bilatzen duguna ez da poltsikoak aztea, baizik eta benetan euskal komunitate digitalak behar dituen beharrak asetzea. Eta honekin batera, zaki galderarik egongo diren, niri bentsat bat bururatzen zait, eta ziur zuetako askok izango duzuela. Hau, noiz. Aurreikusten dugu, data bat izan daitekela, otsaila, 2026ko otsaila, baino hala ere, aukera jarri dugu, aurretik, zuen kontua gordetzeko. Orduan, ziur zuetako askok ikusi duzuela karpetan bazenutela flyer bat, bertan azaldutako informazio, oinarrizko informazioa dago, eta badator.ni.eus webunetik gaurtik zuen kontua gorde dezakezue. Zuen erabiltzailea sortu dezakezue gero otsailean aktibatzeko. Aurretik ni.eusen dagoeneko kontua sortuta bazenuten funtzionatzen du berdin-berdin, eta jarraituko funtzionatzen izen horiek erreserbatuta daude. Orduan, hoxe da dena. Eskerrik asko. Galderaren bat badima dauka. Gozea igual gehiago, ez da. Mila esker. Honekin iritsi gara amaierara. Espero dugu jardunaldia eta aurtengo edizioa gozatu izana eta eman diren hitzaldietatik zerbait berria ikasi izana. Nola ez?
Mila esker izlari guztioi eta eskerrik asko berriz ere bertaratu zareten guztioi eta bertaratu etzaraten arren streaming bidez jarraitu duzuen guztioi. Beste urte batez, Euskara Bildua jardunaldiak posible egiten lagundu diguzuenei ere mila esker. Aldegin aurretik eskertuko genizueke balorazio horria betea entregatzea kanpoan dagoen mahai horretan. Jakin, hemendik egun batzuetara euskarabildua.eus webgunean zintzilikatuko ditugula hitzaldi guztiak. Azkenik gogoratu pirtube.euskarabildua.eus helbidean orain arteko edizioetako bideoak aurkitu ditzakezuela. Eta besterik gabe, espero dugu hurrengo urtean ere elkar ikusi dugula eta ondo izan eta disfrutatu eguna. Mila esker denoi.